informazioaren aria naiz irratian. Zaloa Badiola. Egunon, Euskal Herria goizeko 7 eta minutu bat urriak 31 ditu ostirala da, ongi etorri naiz irratira. Israelek suetena berrezarri du impunitate osoz hau hautsi ostean nahieran interpretatu, kudeatu, ala betegabe uzten du suetena estatu sionistak sarraski berriei ateak guztiz zabalduz. Azken 24 orduko bombardaketetan 100 bat lagun hil dituzte, erdia adingabeak. Donald Trump Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak esan du ezerk ez duela sueten arriskuan jarriko sarraskia palestinarrek hildako soldatu batekin lotu du. Eta hemen Euskal Herrian Balab sindikatuak Teba medikamentu israeldarrei alternatiba bilatzeko eskatu dio Osakidetzari. Hala egiten ari da osasun bidean. Sindikatuak dio dirua estatu genozida baten eskuetan amaitzea galarazi behar dela. Eta bestalde Sidenor froga biltzen dabil bere defentsarako Jose Antonio Jainaga presidenteak Palestina herriaren genozidioarekin izandako ustezko konplizitatea ikertzen ari da auzitegi nazionala beruna saltzeagatik Israeli Espainiako gobernuaren baimenik gabe. Eta arlo sindikalean Berriozarretik abiatu eta parlamenturaino martxa egin dute Saint-Gobain abrasibos lantegiko langilek lan erregulaziorako espedientea aplikatu nahi du zuzendaritzak bertan Nafarroak pairatzen duen deslokalizazio eta desindustrializazio kasu bat gehiago dugularik parez pare. Saint-Gobain multinazionalaren menpeko izurtzako Kriso Aditibos enpresan gainera 6. greba eguna bete dute ostegun honetan lantegiaren itxiera ekideteko 29 pertsonak egiten dute lan Kriso Aditibos enpresan. Politika arloan Euskal Herria Bildu PSE eta Sumarren talde parlamentarioek Aranako errefuxiatuentzako behin-behineko zentroari buruz Partidu Popularrak egin dituen maniobra parlamentario harrigarri eta kontraesankorra kritikatu dute, izan ere zentro horri buruzko mozio bat iragarri ostean azken unean atzera egin zuen Partidu Popularrak. Orain agerraldia egin dute, alderdian arabera legebiltzarreko gehiengo aurrerakoia dagoela ikusaraztea saiestu nahi izan du Partidu Popularrak. Garai ilunak bizi ditugu. Eta autoritarismoaren gorakadak eztabaida konplexuei aurre egiterako orduan bereziki arduratsuak izatera behartzen gaitu. Horregatik, gaur berriro diogu, denak ez du balio boto eskukada baten truke. Eta interes alderdikoiak lehenetsiz Eta kiroletan Uzi nazioarteko txirrinduleritza elkargoak iragarri duenez, Oier Lazkano Red Bull Bora txirrindulari arabarra behin-behinean lehiatik kanpo utzi dute, haren pasaporte biologikoan irregulartasunak atzeman ostean. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafikoari dagokionean adi ibili La Kuadra eta Zaramillo artean dagoen errepidean behi 365 errepidea da hori, errepidea itxita dagoelako baso zutengatik 12 kilometro arte horretan La Kuadra eta Zaramillo artean. Eguraldiaren iragarpena Iker Ibarluzaren eskutik. Zerua zikinago agertuko bada ere, orokorrean eguraldi lasaiarekin jarraituko dugu. Goizean goizetik hasita erdi eta goi mailako hodeiek zerua estali xamarrik mantenduko dute lurralde osoan, eta hodei hauek trinkoagoak izango direnez lurraldearen mendebaldean, hau da Bizkaian eta Araban, bertan ez da baztertu behar euritantaren bat botatzea, alare uskeria litzateke eta gehienean mintzat ateri eutxiko dio. Arratsaldean zehar ere antzeko joera errepikatuko da, erdi eta goi mailako hodeiak oso ugariak izango dira, ateri eutxiko dio, zerua estalirik geratuko da. Eta ez da baztertzen berriz ere hodei hauek euri pixka bat uztea bereziki egunaren amaieran. Haizeak egotik joko du bolada oso zakarrekin bereziki egunaren lehen eta azken orduetan, temperatura minimoek nabarmen gora ingo dute, 9 eta 17 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz antzeko jarraituko dute, Kantauriar isurialdean 20 eta 23 gradu bitartean errendituko dira, eta Hego isurialdean aldiz 17 eta 20 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Eskerrik asko Iker, goizeko 7 eta 6 minutu. Euskal garaipena nahi dugu, Peio Bilboren gurpilean Zimmerman,
euro bat 83, bigarren tokian Tolosaldea dator, ja Tolosaldea. Hortzeko Mikel Oyarzabal da, tiro, Eskinegin, ate aurrean da, eta hirugarren gola Atletikena. Gaizto doa ezker paretaren ondora, eta tanto, emeretzina jaun Andreok. Ikustea baino gehiago. Bizi gurekin Euskal Kirolaren hitzordu nagusiak. Larun bat honetan, 6 eta 4 aurrera, Reala Atletik Euskal Derbia zuzenean Anoetatik. Naiz irratia. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Ain't no grave can hold my body down. Ain't no grave. Goizeko 7 eta 8 minutu joko dute momentu honetan ostirala da, eta horrek zer esan nahi du, Irunerakoa zela, Xole Agirre dugulako telefonoaren bestaldean. Egunon, Xole? Egunon. Bueno, ikusten duzu, ostirala da, eta niri ere mingaina trabatu egiten zait gaurkoan, nekean abaritzen da. Zer modu zaude, Xolea? Ondo, beti bezala ondo, eta eguraldi oso ona dago hemen. Bai, ez da? Badirudi ostira leguzkitsua izango dugula. Ez dakit, baina guain Irunen gutxi gora beratera naiz pixkat kalera eta 17 gradu. Oso atsegina da. Eta egoizea apur bat abil baino ez asko. Baina zerua oso dei gutxiarekin dago. Eta dago oso polita guain eguna. Bai, egia esan, Xolenik, aste honetan, azken aldian daukate sentsazioa, goizetan, 5-6 inguruan, epelxeago egoten dela gero baino. Ez dakite baden odeiengatik edo ez dakit zergaiti da, baina lanerutzen atorrenean, azken 2 egunetan, izaten dut horrelako, temperatura ona dago, eta gero ez dakiten, hemen geldi egoten aizelako eta hotzitu egiten aizelako, edo kalera irtetzen azenean bueltan, zain dut, orain freskatu egin du. Bai, orain dago oso ondo kalean. Martxa pixkat egiteko edola. Begira, plan hona da. Bai. Dena dela, Xole, aipatu dugu eguraldia, astebururako badirudi okertu egingo dela, baina bestelako gai bat ere ekarri nahi nizun gaurkoan. Guk eskola kontuak aspaldi utzi genituen atzean, baina esango nuke lab sindikatuak azken aste honetan salatu duena, agian denoi harritu gaituen zerbait dela. Joan den ostiralean salatu zuen sindikatuak, Lakuako hezkuntza sailak kamerak jarriko dituela ikasgeletan. Argitaratu zuen ohar batean esan zuen, gailu interaktiboak berritzeko helburuarekin ari dela hezkuntza saila kamera horiek instalatzen, izango dituzela monitore interaktiboak, mahai gaineko ordenagailuak eta kontu guzti horiek. Kontua da, sindikatuak berak eta zenbait irakaslek, esan dutela ez, beraien geletan ez jartzeko, eta erabaki horren kontra agertu dira, eta hezkuntza sailaren erantzuna izan da, kamerak ez ditugu jartzen ikasgeletan, ordenagailuak ere ez ditugu jarriko, horrelako mehatxu eta xantai tonuarekin dabilela salatu du lab sindikatuak. Izan duzu honen berririk? Bai, ikusi nuen eta entzun nuen Euskal Telebista gauzak. Baina ni esango nuke, galdu dugu burua edo zein dugu. Egia esan, zein dugu. Ezke, ni pertsonalki, kalean ere ez zaizki kamarak gustatzen.
hasi behar dut hortikan. Eta orain, nik ikusten dut elkartean eta hola, orain segurtasun ezaren historia duten asko kamerak eskatzen dituzte denetarako. Eta ni hori pentsa, ez dakit, jendia galdu du burua, edo ez dakit. Ez ki, niretzeko oso larria iduritzen zait klase batzuetan kamera jartzea. Pertsonen eskubidea geratzen diren lekuan. Ez dakit, baino poliki, telebistak eta prentzak eta dena diren, nola esatera, comiéndonos el coco, gauzolakoa. Eta are larriagoa iruditzen zait eskoletan, haur adingabea. Zergapetzen hastea, eta gainera gurasok eta irakaslekin adostasunik agin gabe. Zakit. Garo, hor, sortzen zaizkigu ez, pare bat galdera, alde batetik dago, argi dago, kamerak ikastetxeetan jartzeak, edo bintzate ikasgeletan jartzeak, ez duela inolako helburu pedagogikorik, ez? Hori, esango nuke nahiko evidentea den zerbait dela, baina sortzen zaizkigu pare bat galdera, lehengoa. Eta zuri ere botako dizkizut, Xole? Ea uste duzun kamera horiek jartzeak langileen kontrolerako tresna izango direnez, langileak kontrolatzeko tresna, eta bigarren galdera da, zer gertatzen da adinez txikikoen intimitate eta pribatutasunarekin? Ezke, nik uste dut hor dago hori dire problema, baina dire baita ere agindua agintea, eta zure esana betetzen ari gara. Hori da beste problema. Ez digute utzi nahia da, ez da gure aur, eta nagusiei buruzko iritzirik eman ere. Ez dakit, pixkanaka, ez digute utziko ez da iritzirik emango ere. Eta jendia ez dakit nola pentsatzen dute, edo ez dute ikusten nola gea. Eta oso larri da niretzako jende gaztea. Bueno, jende gaztea ez, aurrak. Hori dire aurrak. Aurrak, zer, normala ikustea kamarak direla, ez dakitze programa dago, telebistan hori 24 ordu daukate kamara jarrita. Eta hori ikusten dute jendia normala, eta oain hasi behar gea aurrakin. Ezke pertsona heldua, ez dakit, beste posibilitatea dauka, edo jarri ez dakit margotu kamera eta listo. Baina aurrak zer, nun dago bere respetua. Eta jendia ikusten du hori normala, daukate burua utza, edo ez dakit nola daukate. Bai, horrela da, Xole. Ez hor galdera potolo bat dago, eta da, kamerak zertarako erabili nahi dute. Hezkuntza sailak dagoeneko sindikatuei erantzun die, zabaldu du garra esanez, errepikatzen dut, helburu pedagogikoa duen tresna bat izango dela, hor badago galdera, eremun pedagogikoa nola aplikatu daiteke horretan, eta antza denez, ikastetxe bakoitzak erabakiko duela zenbat kamera, non jarri, eta irakasle bakoitzak izango duela kamera piztu eta itzaltzeko aukera. Orduan, ez zalantzak bere horretan jarraitzen du, orduan zertarako behar dira kamerak. Ez dakit, Xole, joango gara, honen inguruan ere, urrengo asteetan hitz egiten, badirudi luzerako emango duen zerbait izango dela, baina goizeko 7 eta 16 minutu ditugu dagoeneko, Xole. Ze plan duzu astebururako konta idazu? Gaur, asteburua ez daukagu asko egiteko, baina euria esan dute egin behar dula pixkan, baina guretzako berdin zait. Joango gera endaiara, buelta bat ematea, denbora honekin
euria egin behar du, ez du egin, ez dakit buelta bat hemen herriaren onduan egingo dugu, eta listo. Oso ondo, oso plan hona da. Irunen ez da gau beltza ospatzen? Gauza pila bat, baina nire jende askokin... Agobiatu egiten zara. Bai, eske egun osoa nago, aste osoa, ez egun, aste osoa nago jendeaki hemen bulego batera, beste bulegora, oain eskatu behar dugu hau, egin behar dugu bilera hemen. Daukat aktak egiteko, paperat konpontzeko, este burua nahi dut, nire burua bera bakarri jotea. Oso ondo, Xole, bakarrik egotea ere apreziatu beharreko zerbaita, Bueno, deskantzatu ezatzu beraz asteburua, eta, datorren, astean izango gara berriro ere. Bale, aste hona pasa. Berdin, Xole, aio. Aio. Informazioaren aria. Goizeko 7 eta 18 minutu nazioarterakoaz bete-betean Israelek suetena berrezarri duelako impunitate oso zautxi ostean nahieran interpretatu kudeatu ala betekabe uztan du suetena estatu sionistak sarraski berriei ateak guztiz zabaldu. Azken 24 orduko bombardaketetan 100 bat lagun hil dituzte eta erdia adingabeak izan dira. Azken sarraskiaren ostean Israelen aldiatuek baina ez dute ezer esan eta Netanyahuk zuzentzen duen estatuaren impunitatea babestu dute. Donald Trump, Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak esaterako esan du, ezerk ez duela sueten arriskuan jarriko sarraskia palestinarrek hildako soldatu batekin lotu du. Israelgo iturri militar batek azaldu duenez, tiroketa bat egon zen Rafan, Hamasek honekin loturarik duenik ukatu du, eta bi gorpuzkiren itzulketa atzeratu du. Gaur-gaurkoz, baituen 28 hilotzetatik 15 itzuli dira. Israelek itzuli dituen gorpuzkiei dagokienez, desitxuratuak eta identifikatu gabe daude. Baztertek gauean orokortuak izan ziren bombardaketak zerrendan. 104 pertsona hil dira, 56 adingabeak Israelgo indar armatuek diotenez, Gazako biztanleek suetena mugatzen duen lerro horia gainditu zuten. Egiari zor akordioan zehaztutakoa baino gehiago mugatu dute lerro horia. Honela, Israelek 125 alditan urratu du sueten akordioa. Hemen Euskal Herrian lab sindikatuak teba medikamendu israeldarrei alternatiba bilatzeko eskatu dio Osakidetzari, hala egiten ari da osasun bidean. Sindikatuak dio dirua estatu genozida baten eskuetan amaitzea galarazi behar dela. Idatzizko eskaera egin du sindikatuek. Osakidetzari teba medikamenduen erabilera baztertzeko bideak topa ditzala eskatu dio. Ez da lehen aldia eskaera hau egiten dela, maiatzean Gurutzetako ospitaleko 200 langilek eskaera bera egin baitzuten. Zentralaren arabera, 2023 eta 2025 artean 7 milioi euroko erosketa egin du Osakidetzak teba medikamentuetan. Gaineratu dute, erositako medikamentu gehienek alternatiba dutela. Horrez gain, profesionalengan eta erabiltzaileok kontuan hartu beharreko afera dela gaineratu du. Tebako medikamentuak errezetatu edo hartzerakoan genozidioa finantzatzen ari garela alegia. Sindikatuak gogora ekarri du osasun bidean honezkero neurriak hartzen hasiak direla. Beraz, horrek erakusten du posible eta beharrezkoa dela. Ostegun honetan idatziz egin dute eskaria,
Ostiralean, mahai sektorialean aurrez aurre egingo dute eta langileen artean ere egingo dute honen inguruan lan. Bestelako gai bat ere badugu Israelgo estatu genozidari lotuta Sidenor frogak biltzen dabilelako bere defentsarako. Jose Antonio Jainaga presidenteak Palestinar herriaren genozidioarekin izandako ustezko konplizitatea ikertzen ari da Auzitegi Nazionala beruna saltzeagatik Israeli Espainiako gobernuaren baimenik gabe. Enpresak dio azalpen zehatzak emango dituela eta horretarako frogak aurkeztuko dituela. Lehenik Auzitegi Nazionaleko epaileari eta ostean Lakuako gobernuari, enpresako langilei, bezeroi, hornitzailei eta gizarte osoari. Uharbidez erantzun dio Sidenorrek Eusko Jaurlaritzari honek prozedura judiziala ireki ostean azalpenak eskatu ostean, azalpen horiek eskatzeko prestutasun osoa erakutsi du konpainiak. Zeintzuk dira zehazki ikertzen ari diren karguak, Fernandez epaileak kontrabandoagatik eta gizateriaren aurkako delitu arin batekin edo genozidioarekin konplize izateagatik ikertzen ari da Jainaga, eta Sidenorreko beste bi zuzendaritza kargu. Zergaitik? Israel militari industries arma fabritzaileari beruna saltzeagatik. Informazioaren aria. Goizeko 7 eta 22 minutu arlo sindikalean ere baditugu albisteak Berriozarretik abiatu eta parlamenturaino martxa egin dute Saint-Gobain Abrasibos lantegiko langileek. Lan erregulaziorako espedientea aplikatu nahi du zuzendaritzak Nafarroak pairatzen duen deslokalizazio eta desindustrializazio kasu bat gehiago dugularik parez pare. Enpresak 42 langile kaleratu nahi ditu. Enpresa komiteak dio ez dagoela horrelako neurriak hartzeko inolako arrazoirik. Lantegiak martxa nahiko ona duelako, irabaziak daudelako eta ekoizpena ongi dagoelako. Helburua haien ustez, ekoizpena Polonia eta Alemaniara eramatea da. Asteazken honetan bildu ziren berriz komitea eta zuzendaritza. Komiteak lan erregulaziorako espedientea justifikatuko lukeen dokumentazio gehiago galdegin ditu. Zuzendaritzak dio akordioa nahi duela rekolokazio kopuru txiki bat barne hartuko lukeena. Lanuzte partzialak deitu ditu komiteak, bilera egunekin bat eginez, dinamika horren baitan antolatu dute ostegun honetan parlamenturako martxa. Maria Txibite lehendakari eta Mikel Irujo industria kontseilariari ardurak eskatu dizkiete. Bilera bat izan dute gobernuko kidekin, baina bertan enpresak igorri beharreko dokumentuak igortzen dituen galdetu diete soilik. Implikazio handiagoa eskatu dute beraz. Saint-Gobain multinazionalaren menpekoa den Izortzako Kriso Aditibos enpresan gainera, 6. greba eguna izan dute ostegun honetan, lantegiaren itxiera ekiditeko, 29 pertsonak egiten dute bertan lan. Beste deslokalizazio kasu bat litzateke hau, izan ere elak salatu duenez, Saint-Gobainek lantegia itxi eta ekoizpena Gaztela eta Leongo Bilaluzera eraman nahi du. Zazpiak eta 25 minutu bagoaz aurrera, ostiralarekin Euskal Herria Bildu, PSE eta Sumarren talde parlamentarioek Aranako errefuxiatuentzako behin-behineko zentroari buruz Partidu Popularrak egin dituen maniobra parlamentario harrigarri eta kontraesankorrak kritikatu ditu. Izan ere, zentro horri buruzko mozio bat iragarri ostean azken unean atzera egin zuen PPek. Orain, agerraldia egin duten alderdian arabera, legebiltzarreko gehiengo aurrerakoia dagoela
ikusaraztea saiestu nahi du Partidu Popularrak. PPk eztabaidarako aurkeztu zuen legez besteko proposamena erretiratu zuen asteazken honetan ezustean. Eusko Legebiltzarrak gehiengoz asilo eskatzaileen harrerari eta Aranako nazioarteko babes zentruaren proiektuari buruzko jarrera konstruktiboa duela ez erakusteko EH Bildu, PSE eta Sumarren iritziz. Uste dute PPk nahiago izan duela aurre iritzi arrazistetan oinarritutako mozioa eztabaidatu gabe utzi gai honekin jarrera tolerante eta positibo bat erakustea baino. Ostegun honetako osoko bilkuran onartzekoa zen erdibideko zuzenketa sinatu zuten alderdiek elkarrekin agertu nahi izan dute hedabideen aurrean adirazteko aurrerakoia dela Legebiltzarrean gehiengoa eta ez dagoela ideia xenofoboekin eta atzerakoiekin bat egiteko prest. Amankai Bilalba Euskal Herria Bildutik, Patricia Campelo PSEtik eta Jon Hernández Sumarretik urrenezurren. Garai ilunak bizi ditugu eta autoritarismoaren gorakadak eztabaida konplexuei aurre egiterako orduan bereziki arduratsuak izatera behartzen gaitu. Horregatik, gaur berriro diogu, denak ez du balio boto eskukada baten truke. Eta interes alderdikoiak lehenetsiz kohesio soziala arriskuan jartzen duten jarrerak eta diskurtsoak ez direla onargarriak. Lankidetzaren beharra adierazten du. Harrera egokia, inklusiboa eta errespetuzkoa bermatzeko. Elkartasunean eta edozein xenofobia eta diskurtso diskriminatzailearen gaitzespenean oinarrituta. Gobernuari eskatzen dio elkarrizketa Eusko Legebiltzarrak Espainiako gobernuari eskatzen dio elkarrizketa eraikitzaileari ekin diezaziola Eusko Jaurlaritzarekin, Arabako Foru Aldundiarekin eta Gasteizko Udalarekin batera. Aranan nazioarteko babes zentro berriaren proiektuari lotutako baliabideen eta zerbitzuen diseinua. Bi minutu besterik ez goizeko 7:00 kirol kontuak ere ekarriko ditugu. UCI nazioarteko txirrinduleritza elkargoak iragarri duenez, Oier Lazkano Red Bull Bora txirrindulari arabarra behin-behinean lehiatiketatik kanpo utzi dutelako, haren pasaporte biologikoan irregulartasunak atzeman ostean 2022, 2023 eta 2024an. Ez da doping kasu bat baieztatu, bat baizik eta normaltasunetik kanpo dauden baloreak topatu dituztela UCIren dopaminaren aurkako araudiaren irizpidean arabera. UCIk aurreratu du ez duela ezer gehiago esango prozesua martxan dagoen bitartean 2024ko amaiera Red Bull Bora taldearekin sinatu zuenetik behera egin zuen nabarmen Lazkanoren mailak. Eta udaberretik lehiatik kanpo eduki du taldeak berak ordutik zurrumurruak areagotu zioan dira. Atletaren pasaporte biologikoa ABP expediente elektroniko individual bat da txirrindulari bakoitzarentzat non aldiaken batean ABP programaren barruan bildutako doping proba guztien emaitzak elkartzen diren. Era independente batean, de independente batean iritziaren arabera epaitzen diren. Informazioaren aria, naiz irratia.
Goizeko 7:00 dira eta guazen gaurko gara eta naizen editorialarekin horrela dio gaurkoak. Leian nuklear arduragabea berpiztu dute. Hego Koreara begira zegoen mundua atzo, Txinako eta Ameriketako Estatu Batuakeko presidentek bertan egin zuten gailurrari hain zuzen. Etzen bien arteko talkarik izan eta hori lasaitzeko moduko albistea omen da. Xinpinek esan zuenez, kontsentsua lortu zuten merkataritzak gaiei dagokionez, eta lurra arraroak direla eta sortutako liskarra konponduta geratu zen Trumpen hitzetan. Hala ere, halako beldurra eragiten zuen talkarik ezean, kezkatzeko moduko albiste eman zuen etxezuriko maizerrak arma nuklear berriak probatzeko saioak iragarrita. Atzoko bilerara sartu baino lehentxeago, Trumpek horren berri eman zuen Ameriketako Estatu Batuak berehala hasteko prest dagoela esanez, Errusiaren eta Txinaren kondizio berdinetan egoteko. Iragarpen hori, Ameriketako Estatu Batueken politika nuklearraren errotiko aldaketa da, Errusiari eta Txinari beren boterea estrategikoa erakusteko analisten arabera. Ameriketako Estatu Batuen azken proba nuklearrak 1982an izan ziren, Kongresuak proba horiek bertaun bera utzi zituen lege bat onartu aurretik eta gainera lege horrek proba nuklear guztiak debekatzeko itun global baterako negoziazioak aldarrikatu zituen. Zenbait herrialdek, tartean Txinak eta Ameriketako Estatu Batuakek ez dute ituna berretsi, baina 1986ko saiakuntza nuklearrak erabat debekatzeko itunak balioa izan du mundu osoan proba gelditzeko, Ipar Koreakoak izan ezik. Itxura denez, Vladimir Putinek igandean iragarritakoari erantzuten dio Trumpen erabakiak. Presidente Errusiarrek igandean bertan adierazi zuen gaitasun suntsitzaile handiko arma berriak probatu dituela. Ez dago zalantzarik, erretorika nuklearra gora egiten ari dela egunetik egunera. Merkataritza lehia ikusi zen atzo Hego Korean, baina baita lehia nuklearra ere 60ko hamarkadan bezala. Munduan ojiba nuklear gehien Ameriketako Estatu Batuak dela dio Trumpek, eta badirudi ezetz, Errusiak gehiago dituela, nolarai ere den 5.000-atik gora dituzte biek ere, eta dialektika makur hori merkataritzaren gaineko liskarra baino arriskutsuagoa da. Horren aurrean, Europak dagoeneko ez du inor harritzen, eta bakearen aldeko jarrera irmoa erakutsi ordez, armatan inbertitu beharra dagoela dio erretorika militarra, elikatuz. Eta guazen azalen errepasoa egitera etxetik hasiko gara egunero bezala, gara egunkariarekin titularrak dio Iruñeko bortxaketagatik atxilotutakoak espetxeratu dituztela. Emakumea bortxatu, lapurtu eta babesgabe guztiagatik akusatutako 4 gizonak espetxean sartzea agindu du epaileak, komunikatuta eta fidantzarik gabe. Eta aipatzen ari ginen editorialean Donald Trump eta Xi Jinping Txinako Errepublika Popularreko presidentearen argazkia datorra zalean. Tentsio komertzialak txikitzea adostu dute 6 urte ondoren aurrez aurre egin duten lehen bileran. Berriaren lerroburu nagusiak dio Frantziako zigor kodearen arabera sexu eraso izango dela onetsia ezen sexu ekintza oro senatuan azken bozketa gaindituta onarpen libre eta argitua aplikatuko zaio sexu bortizkeriaren definizioari. Legearen definizioa aldatuko bada ere, zigorrek bere hartan segituko dute. Eta berriak ere guk ekarri dugun gai berbera ekarri du azaleko argazkira Donald Trumpek eta Xi Jinpingek urtebeteko tregua adostu omen dutela. Deia egunkariaren lerroburu nagusiak hause dio. Edukirik gabeko gehiengo aurrerakoia irudikatu dutela EH Bilduk, PSek eta Sumarrek Gasteizko etorkinen makrozentroari buruzko zuzenketa bertan bera geratu zenean ekimenik gabeko adierazpena partekatu dutela. Eta bestelako gai bat ere gaurko degian Bilboko Amartzana inguruko terrazak agertzen dira argazkian. Azken aldian polemika piztu da horien inguruan eta badirudi trantsizio ekologikoko ministerioak kentzeko agindu duela kostaldei buruzko legeak debekatutako eremu bat okupatzeagatik.
Gipuzkoara goaz, Noticias de Gipuzkoaren titularrak dio 2026ko foru aurrekontuaren erdia zainketa politika indartzeko erabiliko dela. Foru Aldundiko gobernuak 1.300 milioiko kontu proiektua aurkeztu du bere historiako handiena delarik. Eta Pedro Sánchez da azaleko protagonistetako bat, atzo senatuan izan zen, senatarien galderei erantzunez, Koldo Abalos Zerdan kasuaren inguruan. Diario de Noticiasen titularrak dio, Sánchezek ihes egin duela PPek, Voxek eta UPNek senatuko ikerketa batzordean egindako enzerruna horretatik. Eta elkarretaratze bat gaurko argazkian Iruñean, neska bat bortxatzeagatik atxilotutako 4 gizonak espetxera bidali ditu epaileak eta emakume horri elkartasuna adierazteko elkarretaratze egin zuten atzo Iruñean. Eta Nafarroan jarraituko dugu, Diario de Navarraren titularrak Sánchezek senatuko koldo batzordea zirkoa bezala gaitzetsi duela dio. Argazkian, Bitokiles eskuindar astintzaileak Iruñeko unibertsitatean egin behar zuen ekitaldiagatik herri mugimenduak eman zuen. Erantzunaren argazkia dator, titularra baina, sentsazionalista behintzat, kale borroka bueltatu dela dio. El Correoren 2 edizioak argazki bera daramate. Pedro Sánchezi atzo senatuan ateratako argazki bat da. Eta titularrak ordea desberdinak dira. Bizkaikoak dio Bilbok 9.200 etxe bizitza hutsen jabeak zigortu dituela 175ko errekorguarekin. Eta Arabakoak Etxebarriak 3 urtean 3.000 etxe bizitza sozial eraikitzeko plana aktibatu duela. Eta zalekin amaituz, Bozento taldearekin amaituz ere, El Diario Baskoren titularrak dio, Gipuzkoak 2% doituko dituela taulak inflazioaren igoera konpentsatzeko. Goizeko 7:28 minutu, onaino gaurko azalen errepasoa. Informazioaren aria. Piztu irratia, entzun naiz irratia. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Piztu eta entzun naiz irratia.
cambia de forma. No quiere que dejes de trabajar y establecer normas. ¿Pa' quién? Pa' ti, libre como el viento y puto silencio. ¡Guau, guau! ¡Porque va a existir! I can't help but to see them cry for me. You know they killed my sister and my brother. You know they killed my sister and my brother. I'm living a word. I'm living a fighting every day. Living a word. I'm living a fighting every day. I'm living a word. I'm living a fighting every day. Living a word. I'm living a fighting every day. You know they killed my sister and my brother. I knew it goes back to Alabama. There is no other place for me. You know they killed my sister and my brother. And they hold down that people's good and free. Goizeko 7 eta 52 minutu ostirala da. Ostiraletan beti egoten gara, horrela pozago edo behintzat umoretsuago asteburua heltzeko irrikiten eta espero dut oinatze Aizpuru eta Iraia Kanbra ere antzeko egotea, egunon? Egunon. Bueno, ostirala, por fin, heldu da. Bai, bazen garaia. Oso esperuan, entzazte. Bai, egia esan urria luze ari zaite egiten, Bai, niri ere. Eta gaur gainera, astebukaera, ile amaiera, horrek olerlako kontuek ematen didate, postasuna. Bai. Postasuna. Bai, ba hori, irailaren bata astelena izatea bezala, ez? Bai, kontu borobilek ematen didate satisfakzioa. Ados, bueno, eske txarra eman gaina, kamera betxe. Ja. Euria, Bai. Erdiaro azoka, ez dakitze. Egia da, bai. Bueno, konponduko gara, niri erdiaroko azokak baino gehiago ematen dit, larun bat eta igandean egongo diren antzerkiek. Larun bateko ez dakit nolakoa den, baina igandekoa bai badakit, Lekitxoko de Aurruakek estreinatuko dute antzeslan berria, itsasoa, antzeslana, justuki herriaren 700. urte hurren horretarako sortua, eta bueno, jende asko hartu du bertan parte, oso polita izango da, eta pena emango lidake, bai, euri asko egingo balu. Baina, bueno, ezin da kontrolatu, beraz, ez lo que hai esaten dena. Zuek astebururako ze plan duzue? Geraia, ber. Ba, nik egia esan ez zer asko. Atzo ohartu nintzen esan zidatelako guraldi txarra egingo zuela asteburuan, beraz, imaginatu nun bizi naizen. Neukan ezer pentsatuta, eta ez egia esan neukan ezer pentsatuta egiteria. Bueno, deskantzatzea ere plan ona da astebururako. Bai, eta euriarekin igual hobeto. Zinea joan, horreko gauzak. Egingo dut zerbait. Gaur beltza, eta gero asteburua, bueno, sobre la marcha bizkat. Bueno, umen txikiekin ere bizkat horrela izaten da, ez? Bizitza oroar, sobre la marcha. Ez, man izaten jo planak, baina, asteburu honetan, nahiko plan irekiak, ez dakit, aukera desberdinak, pentsatzen dut nahi. Bueno, oso ondo, aurkituko duzu, orduan, eguraldia gora bera. Gaur inorkaz zitezan, esan ze gai ekarri duen, beraz neurri eta doinu librean. Zu Iraia, ne? Hasiko naiz ni gainera gau betzarekin zer ikusia duela, Halloween ez hitz egin nahi nuen, ez dakitzuek noizbait ospatu zuen Halloween bere horretan. Ez, sekula. Nik egia esan bai, Nafarroa beran, hegoaldean dut familia,
eta bertan, bueno, noizbait bai mozorrotu izan gara, eta joan gara etxez etxe truko trato delako hori egiten, eta egia esan, bueno, esperientzia ezberdina izan da, baina, bueno, bai izan da hola urte pare batean izan duen esperientzia bat, eta egia esan, egun hauetan isa sarean sartu naiz, eta aurkitu duena izan da sekulako heita, Halloweeni, truko trato delako honi, eta batez ere, agertu zaidana izan da, bizilagunek portalean utzitako mezuak, esanez, mesedez, bueno, horrela, ez dakit, sutil edo esan da, ume nazkagarriak etxetik alde egiteko. Bai, osea, bueno, isasarean ikusitut argazki pila bat, bizilagunek portalean utzita, esaten mesedez ume asko molestatzen dutela, timbre joka ibiltzen direnak, bueno, pixu horretan ez daudela gozokiak, ez etortzeko timbre joka, eta adibidez, Zaragozako etxe batean jarri dute etxe honetan ez dago truko trato, buñolak eta torrijak daude, Zaragozan gaude ez Wisconsinen. Eta horrelako piat ikusi ditut ez dakit, pentsatu nahi dut hemen portaletan ez direla horrelako kontuak izango egia da guk gau beltza ospatzen duelako ez Halloween, baina ez dakit noizbait tokatu zaizuen horrelako zerbait edo bueno, truko tratorik ikustea. Ni ikusi eta pixkat ez dakit, ikusi YouTubea oso ansioso, ez, gauzak lortzeko. Eta, badakite dendaren batek edo bestek itxi berrutela adibidez gaur. Osea, bai, atzeko ikusi nituen kartelak, esanaz gaur arratsaldez izten zutela, eta atzo bikote egin hitz egiten, eta igual da Halloween, claro. Osea, igual eske gainezka, sartu eta beti eman beharroi eta bakizu, claro, azkenean. Claro, egiten nahi zaitena, Halloween, guain torri zaiburura, Gabonetan, ez, olentzero, bueno, egu berri gau hortan, ohitura galtzen nola di joan, ez, umiak atera eta bestean etxetala, eta kontrara, honek, bestia da ja, herri gehienetan minimoa, eta hau da, derrepentian, ume dena bere potxakin edo, bete nahi hortan, ez, eta nasea diagin gaina. Bai. Nik egia esan, nire inguruan ez dut, edo agian egiten da eta ni ordu horretan enago etxean, izan daitekela. Izan daiteke. Ostirala arratsaldetan gutxitan egoten naizela etxean, baina bai, nik ere pentsatzen dute, imaginatu gaur kriston eguraldi txarra. Eta horrela, urtean behin egiten dudan, gaur etxean geratuko naiz. Pelikula jarri, eta timbra jota gaur, txapa, tio. Osea, ni ere gaiztorako jarriko nintzen ni ere igual, bueno, jazta, osea, ume putak. Beti deskonektatzea timbrea. Hori egin daiteke? Bai. Egia da urtean behin izanik ume gaxoak ez dutela molestatzen, esan nahi dut. Bueno, hori relatiboa da. Kontua zen bat, ez? Imaginatu bat beste atzetik etortzen. Bai, hori da barazua. Baina esan bara daukat, kartela baik ikusi ditu dela Halloweenen, baina ez direla Halloweenen bakarrik gertatzen. Usteuz geroz eta gehiago gertatzen ari dira, direz Gabonetan 24an umeak ateratzen direnean kantatzen eta diru eske ere, horrelakoak ikusi ditut, eta diez, Bilaonan ere taberna batzuk izten dute, edo umeak sartzen ikustean bidaltzen dituzte, esanez, ez dugu ez ematen joan mesedez. Eske bai, lertu gainezka itia, ez, momentu batean egoera. Bai. Eta gaina beti joango dira, horre ematen dute diru bat, eta dena, bakizu, hola izaten da. Bai, esan guk horrela egiten genuen. Denda honek ematen du txutxeria, venga, dena gara. Ja, bai. Nik horrelakotan beti imaginatzen dut nire burua, abuelita cebolleta totalmente, bai, euskalduntasunari tinko totalmente, etorri timbreaio eta truko trako ez, esaten badia, euskera ez esan, edo bestela ez izuet ez emango, beti imaginatzen du nire burua horrela izango zinake. Bai, eske seguro ganera, bai, ganera horrelako ohitura jankiek eta kristoan enpago ematen didate. Bai. Bai, nire bai. Baina, bueno. Ikusiko dugu, a ber. Ikusiko dugu hori da, komentatuko dugu astelenean, da gaur zein den panorama. Eta bestalde, esan. Esan ez bota da? Ez, zuri nintzen pasoa emateko. Ez que horrekin lotu behar nuen egia esan gauetzakin, Perfecto. Bai. Ez que Aitor Agirrezabalek idatzi du artikulu bat eta oso interesgarri ditu zait. Eta emango zertzela eta gero, bueno,
bakoitzak irakurri dezala, ez. Gaurko egunez, omen, biharko egunez, azara bat, 1610an, gau beltzak argitu zuen Akelarre hitza eta itzali zuen Sorgina izan. Duela 915 urte, 6 pertsona hil zituzten bizirik, Zugarramurdiri lotuta, ez dute Akelarre hitza, sortu zutela, Juan del Valle Alvarado Inquisidoreak, nahizen dakazute, eta gaur irakurtzeko, eta oso interesgarria, seguro aski noizbait, Zugarramurdira joan izan mazazte, historia begirak zantzu zute, edo dokumental, pelikula edo artikulu ezberdina ere bada gaian inguruan. Gaur izango, bihar erreko zituzten Maria de Etxatxute, Maria Bastan, Graziana Xarra, Petri de Joan Gorena, Miguel de Goiburu eta Domingo de Zubildegi. Eta Sánchez sorginkeria egitea egozita, eta hau bai, ez dakit zate Halloween gutxi jo, eta igual... Historia gehiago. Historia gehiago, ez? Bai. Onde atozen eta, pixkat... Bai, egon zarete inoiz Zugarramurdiko Sorginen museoan? Bai. Bai, ikaragarria. Bai, egia da, pare bat alditan ni ere egon nago eta 10 urtetan ez dute zerraldatu, oso ondo dago, oso, eta oso txukuna da, baina... Plan politia da Zugarramurdera jotea beti. Bai. Museoako ikusi, trago bat hartu, ez dakitzen beste. Bai, hori da, eta nietzako da lotura ez, agian kobetara joan eta gero museora joan beharrean, agian lehengo museora joan eta gero kobetara jeitsi apurrat, museotik irtetzen zarelako horrela oio ipurdiarekin, kriston basakeria egin zituelako inkisizioak Euskal Herrian eta zehazki Nafarroa garai horretan, eta aipatu duzu oinatz, badaudela dokumental liburu, nik aipatu nahi nuke badaudela liburuak ere pila bat, eta esango nuke Zugarramurdiko bertako herriko dendan ere saltzen dituztela horrien inguruko liburuak. Nik badut gogoan, oso famatua da, baina txikitan bai, oso gaztean nintzela irakurri nuela, justu Zugarramurdira joan eta gero asko inpaktatu ninduen kontuak, eta ez dakit 10 urte edo izango nituen, eta oso irakurla txikitatik, eta amak esan eman zidan Toti Martínez de Lezeaken La Herbolera liburua. Ostras. Eta orduztik irakurri dut pila bat aldiz, baina irakurtzen dudan bakoitzean, Bai. Ikusi duzu Akelarre pelikula? Ez que, bitu, hor komentatu, nik ikusi nuen, berria, baina zarra ikusi, originala. 1984. Hoi, karo, berria da, ja, beste fikzio basatzen dut, eta bestia gehiago da, aipatzen egan guztiontan oinarrituta. 1984 oso zarra da, nabaritzen da, hor bai ikusten da ondo zer izan zen edo. Bai, ikusita duzu berria? Nik bai. Ni ez zitzaidan askori gustatu. Ez iruditu zitzaidan oso... Fantasiosoa edo zitzaidan. Bai, fikziotik tirata. Bai, asko. Bai, hori da fikziotik eta fantasiatik asko eta realitatetik gutxi. Eta ondo, Sorginen kontu guzti hori fikzionatzea, beste batzuek egiten duten bezala, ondo, baina horrek badu historia erreal bat atzean. Eta iruditu zitzaidan, agian espero nuen, hori realitatetik gehiago izatea eta historiatik gehiago izatea, eta horre egotea ez, ikerketa antropologiko edo, eta ez nuen horrelakorik aurkitu. Begiratu, 1984. Pedro Lea kintakoa, bere garaian. Apuntatuko dut. Bai, ez irudia dira garaikoa. Oso zarra da. Oso zarra da, baina oso da pixka bat fikzio hori gabe, zengo dugu esplikatu, azaltzen dutela garai batean Zugarramurdi eta beste inkisizioa. Bai, egia da nik adiez, Akelarre pelikula ikusi nuela aterazerean orain dela urte batzuk, eta izan zen horrela lehenengo filma, hemengo historiari eta sorginkeriari buruzko pelikula ikusten nuena, orduan inpaktatu zidan, egia da, behar badaztiko banintz beste hori pelikula zarra ikusten eta gehiago informatzen bestera batera ikusiko nuela, baina nola izan zen lehenengo aldi horrelako zerbait ikusten nuela historia horrekin nahikoa inpaktatu zidan, ezakit, bertan doden estena batzuk.
Bai, nik badaukat gogoa Paul Urquijoren gaua Bai, nik ere. ikusteko kriston gogoa daukat, eta esango nuke ikusi ditudan irudi batzuk gaitek sartuko duela gai hau ere, nola bai. Bai. Niri beldurra ematen dit beldurrezko egia izateko. Susto gehiegi eta ezakit. Ja bakarrik kartela eta horrela, ezakit ba. Bai. Baina, bueno. Bai. Zuek Estrenoa da guain, ez? Txen, noiz da estrenoa gaur, Bai, gaur izango da, gaur edo bihar. Bai. Uste dut gaur dela. Bai. Bueno, laizter izango dugu zinemetan. Nik onartuko dizuet, nik ere Iraiak esan duenarekin badute horrelako ikara puntu bat, beti izan dudalako, baina txiki-txikitatik ingumarekin horrelako obsesio tonto bat. Bai, eta beste pertsonei mitologiko batzuei ez diet izan inongalako ikararik, baina ingumari txikitan kristona izaten nion, orduan baduti beldurra, sentsazio hori berpiztuko dira, baina bueno, ikusiko dugu. Eta pelikula ikusten dugunean komentatuko dugu. Hori da. Gaur ikerrez daukagu 3 minutu besterik ez 8:00 baina emango diogu hitza. Egunon ekipo, egunon entzule moduz, bueno, gaur, ekarri nahi izan dut, Neomak taldearen berriena, eta zergatia sinplea da. Disko berria laster aterako dutelako, ostiralunetan, bueno, egon diren nobedade horietatik, bat hautatu behar nuelako atera da, burutiken diskoa atera du Belek bere single berria eta berreta luze bat. Baina, bueno, esperantzak deitzen da Neomaken kantua, bakoitzak esperantza bere gisara ulertu dezala, eta horregatik ekarri nahi izan dut. Musikarian entzongo dituzuen nobedadeia guztiak, hori ere aurreratzen dizuet. Hortaz hori, bueno, gaur labur kontatuta, izan ezazuela hasta euron bat. Bueno, epi, alarraitz. Hauxe Ikerrek esan diguna, ondo iruditzen bat zaitzue kantua entzungo dugu 8:00 bitartea. Oso ongi. Perfecto. Asteburu ona izan, aio. Agur. Berdin ez denez autua, ta erabaki behar.
Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira ongi etorri naiz irratira. Iruñan emakume bat erasotu zuten 4 gizonezkoak espetxean daude bortxaketa egotzita. Epaileak lapurreta egitea eta emakumea babesgabe utzi izana egotzi die 4 gizonei, konortea erdi galduta kalean utzi baitzuten biktima. Zala Badiola, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleok 26 eta 33 urte bitartekoak dira espetxeratu dituzten 4 gizonak eta epaileak autoan azpimarratu den duenez, egoera irrekularrean daude eta ez dute bizileku finkorik. Gasteizko Legebiltzarreko gehiengo aurrerakoiak batasun irudia eman du. Aranako harreragunearen eztabaida osoko bilkuratik kanpo gelditu arren, EH Bildu, PES, Euskadiko Ezkerra eta Sumarrek batasun irudia eman nahi izan dute Edabiden aurrean. Partidu Popularra ohitua dago bere ekimenak ezezkoa jasotzera, baina oraingoan Aranako harreragunearen aurkako proposamena eztabaidatu aurretik utzi dute bertan bera. Etzen hau Alderdi Popularreko kideek sustatu nahi zutena. Komenigarria zela gure proposamena bertan bera ustea, harren akordioa aurrera esateratzeko. Jazoera honek EAJ Joseba Díaz Antxustegiren kexa eragin du. Euskal Herria Bildu eta Sumarri egotzi die gobernu bazkidea eta jeltzaleen artean ziria sartu izana. Para meter cuña entre los socios de gobierno. Eta abenduaren 3 helduko da Iratxe Sortzabalen aurkako 4. euroaginduari buruzko epaia. Gaur-gaurkoz Espainiar agintari judizialek aurkeztutako 3 eskaeretatik 2 ontzat eman ditu Parisek. Santiana Casenault defentsa abokatuak azaldu duenez, 2 estatuen arteko konfidantza aldarrikatuz abokatu orokorrak euroaginduaren alde egin du. Aldiz, defentsak argudio honen kontra egin du Luxemburgoko gortearen irizpidea oroitaraziz. Era berean, Istanbuleko protokoloaren baitako Sortzabalen txostenak aurkeztu ditu. Eta uster irten zaio, Bito Kilesi Iruñako provokazio ekitaldia. Azken saiakera Diario de Navarra parean grabatutako bideo bat izan da, bertako kazetari batekin talka izan duen arte. ¿Usted quién es? ¿Usted quién es? Soy un periodista de Diario Pero Navarra. un momento, no graba ahora, no graba ahora. No, o sea, en este momento no grabo. Claro, que tenemos que... No grabo, ¿por qué? Porque No grabes. mi seguridad y tal, y hay algunos que no quieren Claro, salir. no grabes. Ya, pero ¿por qué grabas en el periódico? No, en el periódico seguiré Pues dentro. entrar a Pamplona, que entréis a Pamplona. No, si acabamos de entrar a Pamplona. Entra a Pamplona, vamos a hacer aquí porque nos sale los huevos. Acabamos de entrar a Pamplona. no, Lo ya que pasa es que Pues nada, vuestros amigos, vete pa' tu- los terroristas, han cortado Pamplona entera. No sé si te has enterado. Kilesean ekimenetik arago, Opusen unibertsitateak eguneko jardunaldi guztiak bertan bera utzi ditu. Honen aurrean ultraeskuinaren enparaguak ezin izan du beste ezer egin eta gezurretan hasi da. Horietako bat da Polizia Nazionalak 16 labain konfiskatu dituela Bilbotik zihoazen 2 autobusetan. Naizek Espainiar Estatuko ordezkaritzarekin hitz egin du eta guztiz gezurtatuta gelditu da baieztapena. Fasismoaren aurrean kaleak hartu lelopean 10 lagun Opusen belardira irten dira Polizia Nazionalaren kontrolpean. Azkenean kargak eta 2 atxilotu egon dira. Nabarmenduko dugu baitare 2 langile hil direla azken 2 egunetan lan istripuetan, bat Iturmendin eta bestea Zailan. Atzo arratsaldean 62 urteko langile bat hil zen Iturmendin, mozketako lanetan ari zela adar bat gainean erori ondoren. Bestalde, Zailan asteazkenean beste istripu bat izan zen, trenak furgoneta bat harrapatu zuen eta gidaria ospitaldean hil zen atzo. Behargina Amazonek azpikontratatua zen. Eta nazioarteari dagokienez esango dugu Ameriketako Estatu Batuetako presidente Donald Trumpek eta Xi Jinpingek berriro bat egin dutela Hego Korean eta Trumpek iragarri du Txinari ezarritako arantzelak 20-tik 10% jaitsiko dituela fentaniloaren trafikoaren aurkako neurri gisa. Hain zuzen, baikortasunez baloratu ditu topaketa hauek Donald Trumpek. A lot of decisions were made. There wasn't too much left out there. And we've come to conclusion on many very important points. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoeraren bat? Sute bat dugu La Kuadra eta Zaramillo artean BI 365 errepidean 12 kilometro daude itxita. Errepide horretan norantzabietan Pegi. Ados, adibili beraz, bertatik irau behar izanez gero guraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Berluzeak. Zerua zikinago agertuko bada ere, orokorrean eguraldi lasaiarekin jarraituko dugu. Goizean goizetik hasita erdi eta goi mailako hodeiek zerua estali xamarrik mantenduko dute lurralde osoan, eta hodei hauek trinkoagoak izango direnez lurraldearen mendebaldean, hau da Bizkaian eta Araban,
Bertan, ez da baztertu behar euritantaren bat botatzea, alare uskeria litzateke eta gehienean mintzat ateri eutxiko dio. Arratsaldean zehar ere, antzeko joera errepikatuko da, erditako mailako hodeiak oso ugariak izango dira, ateri eutxiko dio, zerua estalirik geratuko da. Eta ez da baztertzen berriz ere hodei hauek euri pixka bat uztea bereziki egunaren amaieran. Haizeak egotik joko du, bolada oso zakarrekin bereziki egunaren lehen eta azken orduetan, temperatura minimoek nabarmen gora ingo dute, 9 eta 17 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz antzeko jarraituko dute, Kantauriar isurialdean 20 eta 23 gradu bitartean errendituko dira, eta Hego isurialdean aldiz 17 eta 20 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Larraitzotazo teknikan urriak 31 da, ostirala. Gasteizko Legebiltzarreko gehiengo aurrerakoiak batasun irudia eman du. Aranako harreragunearen eztabaida osoko bilkuratik kanpo gelditu arren, EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta Sumarrek elkartasun irudia eman nahi izan dute hedabideen aurrean. Aurrekaririk gabeko irudia da, harako joan ez bada ere jazoera bitxia gertatzea egonda Legebiltzarrean. Indar ezkertiarren batasuna eta parean EAJ, PP eta Vox. Partidu Popularra ohituta dago, bere ekimenek ezezkoa jasotzera, baina oraingoan Aranako harreragunearen aurkako proposamena eztabaidatu aurretik utzi du bertan bera. Etzen hau Alderdi Popularreko kideek sustatu nahi zutena. Azkenean, Voxen ekimena heldu da bakarrik ohiko bilkurara. Bertan, jeltzalek ere aurreti aziragarritako posizioaren kontra bozkatu dute ultraeskuinari esia egiteko. Jazoera honek EAJko Joseba Díaz Antxustegiren kexa eragindu. Euskal Herria Bildu eta Sumarri egotzi gobernu bazkidea eta jeltzalean artean ziria sartu izana. Para meter cuña entre los socios de gobierno. Partidu Popularreko Laura Garridok gertatutakoa normalizatu nahi izan arren, ekimena bertan bera uztea besterik ez dutela izan onartu du. Komenigarria zela gure proposamena bertan bera ustea, harren akordioa aurrera esateratzeko. EH Bildu, PS eta Sumar denbora dezente zeramatzaten amankomunezko zuzenketan lan egiten. Helburua EAJ ere batzea zen, baina filtrazio periodistiko batek guztia azkartu du. Partidu Populark ikusi zuen bere jatorrizko ekimena beste batek ordezkatuko zuela eta EAJ alboan izango zuela. Horiek hala, hedabidean aurrean aurkeztu dute EH Bildu, PS eta Sumarrek eztabaidatu gabe gelditu den ekimena. Garai ilunak bizi ditugu. Eta autoritarismoaren orakadak eztabaida konplexuei aurre egiterako orduan bereziki arduratsuak izatera behartzen gaitu. Horregatik, gaur berriro diogu, denak ez du balio boto eskukada baten truke. Eta Hiru alderdi ezkertiarretako kideek eztabaidatu gabe gelditu den zuzenketa irakurri dute. Bertan, Espainiar gobernuari eskatu diote tokiko erakundeekin kolektiboki sortu dezatela Aranako harreragunea. Eta azkenean aldarrikapen hau bilkura egunkaritik kanpo gelditu da. Soilik Voxek aurkeztutako proposamenak jarraitu du aurrera. Honen eztabaidan PPko Laura Garridok kexa adierazi du EAJak ez dutelako eztabaidan parte hartu jeltzanen haserrea piztuz. Ahora se quieren desmarcar. Las cosas que nos decía el diputado general de Álava en la Diputación Foral de Álava. Ya lo siento que están nerviosos, pero es que, bueno, pues participen en el debate. Igual les tranquiliza un poco que nos den sus argumentos y los conozcamos. Miren, voten a favor de la paralización. Si lo tienen muy fácil. Eta Gipuzkoan berriz, aurrekontuen ardatz nagusia bazaintzak izango dira. Foru Aldundiak 1.296 milioi euroko kontuak aurkeztu ditu, bertan 12% igoera aurre ikusten da politika sozialen sailean, eta gaur bertan hasiko dute alderdien erronda. Oposizioko alderdiren bat ezinbesteko izango da aurrekontuak onartu ahal izateko. Eider Mendozaren esanetan, inbertsio kutsua dute 2026 urteko aurrekontuek. Helburua gaur eta biharko Gipuzkoarren ongizatea bermatzea dela zehaztu du. Gaur egungo zerbitzu publikoak eskaintzen jarraitu eta etorkizuneko zaintza eta ekonomiaren oinarriak ari gera sendotzen. 600 milioi euro bideratuko dituzte politika sozialen sailean, iaz baino 112 gehiago. Igoera honek zaintza bakardadea ala osasun mentala bezalako errealitatei emango die erantzuna. Bertan sartu dituzte ere adinekoen egoitza berriak sortzeko 53 milioi euro. Negoziaketei dagokionez, Mendoza diputatu nagusiarentzat helburua EH Bildurekin akordioa lortzea da.
Lortu ditugu akordio garrantzitsuak adibidez Elkarrekin Gipuzkoarekin, Podemosekin, fiskalitatearen alorrean, Alderdi Popularrarekin ere aurrekontuetan. Eta hemendik aurrera, falta zaigu EH Bildu ere gehitzea akordioetara, 10 aldiz ezezkoa eman dute, 11. berriro ere saiatuko gera. EH Bilduk erantzun du aurrekontuan aurkeztu diren lehentasunak begionez ikusten dituela, hala ere letrasea irakurri beharko dela ohartarazi du. Eta aipatu beharra dugu baitare, abenduaren 3 helduko dela Iratxe Sortzabalen aurkako 4. euroaginduari buruzko erabakia. Gaur-gaurkoz Espainiar agintari judizialek aurkezturiko 3 eskaeretatik 2 ontzat eman ditu Parisek. Maiatzean hain zuzen, Espainiar Audientzia Nazionalak bertan bera utzi zuen Sortzabalen aurkako prozedura bat torturak aintzat hartuz. Testuinguru honetan ere burutu da hilaren 29an euroagindu honi buruzko audientzia Parisen. Xatina Kaxeno, defentsa abokatuak azaldu duenez, 2 estatuen arteko konfidantza aldarrikatuz, abokatu orokorrak euroaginduaren alde egin du, baina defentsak argudionen aurka egin du. Luxemburgoko gortearen irizpidea oraitaraziz eta era berean Istanbuleko protokolaren baitako Sortzabalen txostenak aurkeztuz. Defentsak zalantza izpirik ez dauka. Torturek guztiz zipristitzen dute Espainiar justiziak Sortzabalen aurka zabalduriko prozedura. Goizeko 8:12 dira. Informazioaren aria, naiz irratia. Ekialde Hurbilera jo beharra dugu goizonetan ere, izan ere, Josef Aunek, Libanoko presidenteak, Israelek gauzatzen ari den lurralde erasoei aurre egiteko agindua eman dio bere armadari. Bilera herrian, Blida herrian ostegunean gertatutako erasoaren ondoren hartu du neurria, suetena indarrean egon arren armada israeldarrak udal langile bat tiroka hil ondoren. Hauenek erasoa gaitzetsi du eta gogorarazi du gertaera hori suetena gainbegiratzeko bilera egin eta ordu gutxira gertatu dela. Presidenteak eskatu du nazioarteko mekanismoak Israeli presioa egiteko bake akordioa bete dezan. Goizaldean, militar eta soldadu ez lagundutako hainbat israeldar tanke eta ibilgailu sartu ziren Blidako udaletxean 2 orduko operazio batean eta han hildute Ibrahim Salame izeneko funtzionarioa. Israelek esan du ekintza Hizbularen azpiegitura terrorista bat suntsitzeko izan dela, baina Libanoko armadak krimen argi eta suetena usteko urraketa gisa salatu du. Bestalde, Hizbulak babesa adierazi dio honen erabakiari eta estatuaren batasuna eskatu du Israelen etengabeko erasoen aurrean. Talde xiitak Ameriketako Estatu Batuaken konplizitatea salatu du eta nazioartekoari eskatu dio Israelen erasoei benetako muga jartzeko. Israelko indarrek azken asteetan ere bombardaketak eta aire erasoak egin dituzte Libanon eta Gazan, naiz eta suetena indarrean egon eta Beiruten hegazkin israeldarren gaueko hegaldiek tentsioa handitu dute berriro ere. Benjamin Netanyahu, Israelgo lehen ministroaren ustelkeria epaiketak ere beste atzerapen bat izango du. Jerusalemgo auzitegiak bertan bera utzi du datorren iganderako aurre ikusita zegoen saioan Netanyahuren abokatuek hala eskatu ondoren. Defentsaren arabera lehen ministroak parte hartu behar du Knesetako atzerri eta defentsa batzordearen bileran eta baita bere aitakin arrebari eskainetako omenaldi ekitaldi batean ere. Horregaitik Netanyahuak asteartean eta asteazkenean egingo ditu bere deklarazioak. Epaitegi berak duela 2 egun ere baztertu zuen beste eskaera bat. Astean 4 saio izatetik 3 murrizteko proposamena. Netanyahu da karguan dagoen bitartean epaitzen ari diren lehen gobernuburua Israelen historian eta 3 auzi ditu zabalik, 2 iruzur eta konfiantza abusuagatik eta bat iruzur eroskeria eta konfiantza abusuagatik. Epaiketa 2024an hasi zenetik Netanyahuk sarritan eskatu ditu atzerapenak askotan Gazako ofentsiba aitzaki hartuta auzitegiko saioetara ez joateko. Eta jakin badakizue Gazako suetena ahul jarraitzen duela oraindik eta Hamasek 2 preso israeldarren gorpuak entregatu dizkio nazioarteko gurutze gorriari Deir al-Bala hirian egindako ekintza batean. Israelen itzulera programaren bulegoak berretsi du gorpuak Amiran Cooper eta Sahar Baruch izeneko preso israeldarrei dagozkiela. Horren bestez, Hamasek orain arte 17 gorpu itzulu ditu eta 11 falta dira oraindik Gazako zerrendan. Bitartean, Israelek berriro ere suetena utzi du astearte arratsaldetik asteazken goizera bitartean gutxienez 110 palestinar hil dituzte tartean 56 haur eta 10 emakume mugarik gabeko medikuek salatu dutenez. Erasolik latzena
Nuseiraten izan da, bi etxe bizitzaren aurkako bombardaketa batean, Dalaf familia osoko 17 kide hil ziren eta horien artean 8 haur. Israelek esan du helburua jihad islamikoko buruzagi bat zela, baina ez du frogarik aurkeztu. Bombardaketan hil ziren besteak beste, Amen Abu Dalal, 26 urteko gazatar voluntario bat, bere gurasoak, anai-arrebak eta 3 urteko 2 seme-alabak. Gainera, ostegun honetan, hegazkin eta tanke israeldarrek beste hainbat eraso egin dituzte Gazako ipar eta hegoaldean. Al Jazeerak dio, 2 palestinar gehiago hil direla azken horietan. Eta nazioarteko frontean, Turkiako presidente Recep Tayyip Erdoganek Alemaniako CDUko buruzagi Friedrich Merz kritikatu du genozidioaren aurrean itxu jokatzeagatik. Erdoganen hitzetan, Gazako herriak gose eta hondamendia pairatzen ditu eta Alemaniak oraindik Israelen aldean jarraitzen du. Informazioaren aria. Goizeko 8:04 dira, esango dugu ustel irten zaiola Bito Kilesi Iruñako provokazio ekitaldia. Azken saiakera, Diario de Navarra parean grabatutako bideo bat izan da, bertako kazetari batekin talka izan duen arte. ¿Usted quién es? ¿Usted quién es? Es un periodista de Diario Pero Navarra. un momento, no graba ahora, no graba ahora. No. No, o sea, en este momento no grabo. Claro, que tenemos no, que... no grabo, ¿por qué? Porque, bueno, porque No grabes. con mi seguridad y tal, y hay algunos que no quieren Claro, salir. no grabes. Ya, pero ¿por qué grabas en el periódico? No, en el periódico es evidente. O sea, entrar a Pamplona, que entréis a Pamplona. No, si acabamos de No entrar a nos sale de los Pamplona. cojones, entra a Pamplona. Vamos a hacer aquí porque nos sale los huevos. Acabamos de entrar a No, Pamplona. no, Lo ya que pasa está. es que Pues nada. vuestros amigos, Vete pa' tu- los terroristas, han cortado Pamplona entera. No sé si te has enterado. Bito Kiles ultra eskuindarrak Ordobilako egunkariarentzat ere astuna da. Nafarroako hiriburuan izan arren, ez du Nafarroako Unibertsitateko kampusa zapaldu eta iesika ibili da bideo bat grabatzeko helburuarekin. Azkenean, Sadar inguruan grabatu du bideoa mutur beltza zuten 4 adiskidez lagunduta. Viva Navarra Española y viva España. Kilesek opera bufatik arago, Opusen unibertsitateak eguneko jardunaldi guztiak bertan bera utzi ditu. Honen aurrean, ultraeskuinaren enparauak ezin izan du beste zer egin eta gezurretan hasi da. Horietako bat da, Polizia Nazionalak 16 labain konfiskatu dituela Bilbotik zihoazen 2 autobusetan. Naizek azkenean Espainiar Estatuko ordezkaritzarekin hitz egin du eta guztiz gezurtatua gelditu da baieztapen hau. Faxismoaren aurrean kaleak hartu lelopean 10 lagun Opusen belardira irten dira Polizia Nazionalaren kontrolpean. Azkenean, kargak ere egon dira. Eta Elkorre egunkariak baieztatu du GKS-ren mobilizazioen ondorioz gelditu dela bertan bera bere burua kazetaritzat duen zirtzilaren mobilizazioa. Hala izan ez gero, lehen aldia da antolakunde sozialistak ikurrinak eta Nafarroko banderak atera dituela kaleetara. Informazioaren aria, naiz irratia. Bestelako kontuetan esango dugu joan den ostiralean Iruñean Unibertsitateko Karparen festaren testu inguruan emakume gazte bati egindako sexu erasoren ondorioz atxilotutako 4 gizonak espetxeratu dituztela bortxaketa egotzita. Bortxaketaz gain lapurreta egitea eta emakumea babesgabe uzteare egotzi diete 4 gizonezkoei konorte erdi galduta kalean utzi baitzuten biktima. 26 eta 33 urte bitartekoak dira espetxeratu dituzten 4 gizonak eta epaileak autoan azpimarratzen duenez egoera irregularrean daude eta ez dute bizileku finkorik. Bortxaketa leporatzen zaie eta zantzu gisa aipatzen du autoak biktimaren barruko arropa 4 auzipetuek gaua igarotzeko erabiltzen zuten kanpinden den ondoan aurkitu zutela. Epaileak autoan azaldu duenez, biktima unibertsitate jaiaren inguruan aurkitu zuten bide batean botata osto batzuen gainean babesgabe, lekuzkanpo eta konortea erdi galduta. Inguruan paseatzen ari ziren gazte batzuek hartatu zuten eta osasun langilei eta poliziari deitu zieten. Epaileak zehaztu du gainera biktimari sakeleko telefonoa, poltsoa eta dirua ostu ziotela. Eta Iruñatik Donostiara salto eginez esango dugu 11 pertsona etxegabetu dituztela bertako egia auzoan iruzur baten ondorioz hain zuzen, gela bakoitzeko 600 euroko alokairu ordaintzen zuten pertsonak, batzion, benetako etxejabeari ordaintzen, bilduktakoarekin egin du ies.
Benetako etxeiabeak epaitegietara jo zuen eta hauek maizterren etxegabetzea agindu. Stop Desauziosek eman du gertatutakoaren berri. Aldapa kalean dago etxea, Egia auzoan, 11 pertsona horien artean haur bat eta haurdun dagoen emakume bat daude. Eskutz egiten zuten ordainketa, baina kontratu bat zuten sinatu eta ustezko etxeiabeak ordainagiri bat ematen zien. Honek benetako etxegabeari ordaintzen zion, baina une batean hori egitereari utzi zion, orduan jo zuen jabeak epaitegietara. Stop Desauziosek duela hilabete eta erdi izan zuen gertatutakoaren berri etxean bizi zen pertsona batekin, zoritxarrez kontaktua galdu zuten eta etxegabetzearen unerarte ez zuten berreskuratu. Legezko abisurik gabe kaleratu dituztela azaldu dute eta egun batzuetarako alternatiba bat lortu dute bizilagun eta auzoko eragileei esker. Bitartean non bizi topatu beharko dute. Stop Desauziosek azaldu dute geroz eta ohikoagoak direla mota honetako iruzurrak. Eta aipatu beharra dugu baita ere tentsio eremu izendapen berriak izan direla. Bilbo, Gasteiz, Astigarraga eta Usurbil dira tentsio handiko eremu berriak Hego Euskal Herrian eta era honetan Errenteria, Irun, Barakaldo, Zumaia, Lasarte, Oria, Donostia eta beste Nafarroko hainbat hiriri batutzaile 4 hiri eta herri hauek. Ebazpenak 4 udalerri hauen lurralde osoa hartzen du, Arabako hiriburuko hirigunean sartzen ez diren toki entitate txikiek osatutako landa eremua izan ezik. Aldizkari ofizialean deklarazio argitaratuta, hemendik aurrera udalerri hauetan sinatuko diren etxebizitza alokairu kontratu berriak aurreko kontratuaren prezioari erreferentziatuta egon beharko dira igoera neurrigabeak saiestuz. Gainera, administrazio publikoek premiazko neurri bat garatzeko bete beharra ezartzen da alokairuaren eskaintza handitzeko eta 3 urteko epean alokairu merkatuaren egoera irauli ahal izateko. Informazioaren aria, naiz irratia. Eta arlo ekonomikotik nabarmendu beharra dugula 2 behargin hil direla lan istripuan azken 2 egunotan, bat Iturmendin eta bestea Zallan. Azkena, atzo arratsaldean 62 urteko langile bat Iturmendin hilda mozketa lanetan ari zela adar bat gainera erori ostean. Nafarroko gobernua jakinarazi duenez, larrialdi zerbitzuek Altsasuko suhiltzaileak erreskate taldea helikoptero bat eta medikalizaturiko anbulantzia bidali zuten lekura, gizona egonkortzea lortu zuten, baina ospitaleko bidean hiltzen jasandako zaurien ondorioz. Eta gogoan izango duzue, aste honetan zehar nabarmendu dugula, Zallan istripu bat izan zela, trenak furgoneta bat harrapatu zuen eta bertan gidaria zauritu du ostean, ospitalean hiltzen. Jakin ahal izan dugu, istripu hau lan istripua izan dela. Ela sindikatuak azaldu du, pertsona hau, Grusar Logistika y Distribución enpresako behargina zela, Amazonek azpikontratatutako banaketa enpresa bat eta sindikatuaren arabera ez beharra barrerarik gabeko trenbide pasagune batean jaso zen, non ikusgarritasuna oso txarra den. Eta bestelako enplegu kontuei dagokienez, esango dugu, Berriozarretik abiatu eta Nafarroko parlamenturaino martxa egin dutela Saint-Gobain abrasibos lantegiko langileek lan erregulaziorako espedientea aplikatu nahi du enpresaren zuzendaritzak. Enpresak 52 langile kaleratu nahi ditu. Enpresa komiteak dio ez dagoela horrelako neurriak hartzeko inolako arrazoirik, lantegiak martxa nahiko ona baitu, irabaziak daudelako eta ekoizpena ongi doalako. Helburua haien ustez ekoizpena Polonia eta Alemaniara eramatea da. Asteazken honetan bildu ziren berriz komitea eta zuzendaritza. Komiteak lan erregulaziorako espedientea justifikatuko lukeen dokumentazio gehiago galdegin ditu eta zuzendaritzak dio akordioa nahi duela rekolokazio kopuru txiki bat barne hartuko lukeena. Lanuzte partzialak deitu ditu komiteak bilera egunekin bat eginez. Dinamika horren baitan antolatu dute ostegun honetako parlamenturako martxa. Maria Txibite lehendakari eta Mikel Irujo industriako kontseilariari ardurak eskatu dizkiete. Bilera bat izango dute gobernuko kidekin, baina bertan enpresak igorri beharreko dokumentuak igortzen dituen galdetu diete soilik. Inplikazio handiagoa eskatu dute. Enpresanen menpeko izurtzako Kriso Aditibos enpresan ere, 6. greba eguna dute, lantegiaren itxiera ekiditeko 29 lagunek egiten dute lan bertan. Beste deslokalizazio kasu bat litzateke, hau izan ere elak salatu duenez, Saint-Gobainiak lantegia itxi eta ekoizpena Gaztela eta Leongo Bilalusera eraman nahi du.
Eta aipatu beharra dugu, baita ere hain zuzen, aipatu beharra dugu enplegu arlotik arago, Kutxabank ere albiste dela, zehazki irabazi garbiak 16,5 handitu ditu urteko lehen 9 hilabetetan. 461,7 milioi eurora helduz, bankuak azaldu du, hazkundeak hipotekek eta kontsumorako kredituek bultzatu dutela, eta baita aseguru jardueren gorakadak ere. Etxe bizitza erosteko maileguek 36,5ko igoera izan dute, 3.257 milioi eurora eta kontsumorako kredituak ia 10% dira. Aldi berean, Kutxabankek 97.000 aseguru poliza berri sinatu ditu 20ko hazkundea ekarriez prima berrietan. Horri esker, bankuak jarduera bankarioaren 6,9ko beherakada konpentsatu du interestasen bilakaerak izan duen eraginagatik. Kutxabanken arabera, datu hauek erakusten dute bere hazkunde eta dibertsifikazio estrategia sendotzen ari dela batez ere hipoteketan eta enpresa finantzaketa oinarrituta. Eta BBVak ere errekorreko emaitzak iragarri ditu 7.978 milioi euroko irabazi garbia, iaz baino 4,7 gehiago. Bankuak azpimarratu du irabaziak kredituaren hazkundearen eta diru sarrera errepikakorretan oinarritu direla. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 8:26 bagoaz nazioartera, izan ere Ameriketako Estatu Batuetako presidente Donald Trumpek eta Xi Jinpingek berriro batu dira Hego Korean, eta Trumpek iragarri du Txinari ezarritako arantzelak 20%tik 10% jaitsiko dituela fentaniloren trafikoaren aurkako neurri gisa ezarri zituen tasa horiek. Estatu Batuetako presidenteak esan du Xi Jinping oso serio ari dela gai horretan lanean eta bere ustez bi herrialdeen arteko harremanak garai berrira iritsi daitezkeela. A lot of decisions were made. There wasn't too much left out there. And we've come to conclusion on many very important points. Bestalde, Txinak urte beterako bertan bera utziko ditu lur arraroen esportazioei ezarritako kontrolak, mineral horiek teknologia industrian oso baliatuak baitira. Gainera, Pekinek konpromiso hartu du Ameriketako Estatu Batuetako soja kantitate handiak erosteko. Busango base militarrean egindako bilera 90 minutuz luzatu da eta bi buruzagiek jarrera adiskidetsua erakutsi dute. Trumpek esan du bilera ikaragarria izan dela eta Xi negoziatzaile gogorra eta herri handi baten liderrik onenetarikoa dela. I thought it was an amazing meeting. He's a great leader of a very powerful, very strong country. Xi Jinpingek bere aldetik adierazi du bi potentzia handien artean frikzioak ohikoak direla, baina bi aldeek norabide zuzena mantendu behar dutela munduko ekonomiaren egonkortasuna bermatzeko. Eta Donald Trumpek ere Pentagonoari arma nuklearren frogak berehala hasteko agindu berri dio. Ez da halakori gertatu azken 33 urtetan Ameriketako Estatu Batuetan, baina Estatu Batuetako presidenteak nabarmendu du beharrezkoa dela Errusia eta Txinaren mailan egon alizateko. Transsozial izeneko sare sozialaren bitartez iragarri ditu froga hauek eta esan du estatuak berdintasunean jardun behar duela. Albistea Vladimir Putinen iragarpenaren ostean heldu da. Honek iragarri baitu Errusiak Poseidon supertorpedo arrakastaz frogatu duela eta arma honek burbuila erraldoiak ala tsunami erradiaktiboak sor ditzake ozeanoan. Trumpen esanetan, bere lehenbiziko agintaldian, Ameriketako Estatu Batuek arma nuklearren modernizazio handia egin zuten, naiz eta ikan erakundeak hori gezurtatu. Gaur egun Errusiak ditu arma nuklear gehien, 5.500 baino gehiago, eta Ameriketako Estatu Batuek berriz 5.000 inguru. It had to do with others. They seem to all be nuclear testing. We have more nuclear weapons than anybody. We don't do testing. We've halted it years. Ameriketako Estatu Batuetako azken froga nuklearra 1992an jaso zen, eta Trumpen agindu berri honek tentsio nuklearra gehiago piztu du Errusiarekin ala Txinarekin. Eta Kanakira ere begira gaude, Frantziako eledunen gehiengoak osaturiko batzorde parlamentarioek erabaki baitu beranduenez azaroaren 30ean Kanakian ospatu behar zirela hauteskundeak, datorren udaberrira atzeratzea mugimendu independentistarekin heldutako akordia aurratu. Zegoi Belategi.
Hauteskunde errolda aldatzeko Parisek hartutako erabakiak eragindako altxamendu soziala baretzeko bugibaleko akordioa sinatu zuten Kanakiko mugimendu independentistak eta metropoliak. Akordio honetan argiki ezartzen zen hauteskunde berriak egiteko beharra gehienez ere azaroren 30 aurretik eta gaur egungo erroldan oinarrituta. Bada akordioa alde bakarrez urratza erabaki du Asamblea Nazional eta Senatuko eredunek osatutako batzorde batek hauteskundeak gutxienez 2026ko udaberrira arte atzeratuz. Hala, Kaledonia berriko mugimendu independentistaren gehiengoak errefusatzen duen erabaki hartu dute publikoki Pariseko legebiltzarkidek aurretik akordiotara heltzeko nahia aipatzen zuten arren. Macronistek eta errepublikano kontserbadorek egindako proposamenarekin lerratu da ezustean alderdi sozialista, Frantzia intxumituak, eta eskuin muturrak kontra egin duten bitartean. Kanaki edota Kaledonia berriko mugimendu independentistak dena den, ez du iritzi bateratu bat Manuel Valls ministro ohiaren bultzadapean bugibaleen hitzartu zen proposamen horren inguruan. Izan ere, gehiengo ordezkatzen duen FLNKS nazio askapenerako fronte kanakiar eta sozialistak ezezko eman zion akordioari iragana boztuan. Besteak beste, Matignon eta Numeako akordioak ez bezala hitzarmen berriak azken urteetan kanakira heldutako kolonoen portzentaje bat hauteskunde erroldan sartzeari ateak zabal ikusten dizkio. FLNKS-ren arabera, erabaki horrek kanakiarrak euren herrialdean gutxiengo izatea eragingo luke. Gaur garkoz, pentsa, uhartediko populazioaren 40% dela soilik kanakiar jatorrikoa. Hain zuzen ere, Euskal Herria bai eta Euskal Herria Bildu alderdiek gonbidatuta gurean izan da berriki Christian Tein buru zuen FLNKS-ko ordezkaritza bat. 2024ko istiluen sustatzaile izateaz akusatuta urtebete kartzelan eman ondoren berriki aske gelditu da buruzagi independentista. Bugibaleko akordioak liskar horiek behin-behinean baretzeko balio izan zuen, baina Eliseoak hitzartutako urratzeak tentsio politikoa areagotu dezake berriro ere Ozeano Bareko artxipelagoan. Eta aipatuko dugu baita ere Pedro Sánchez senatuan izan dela ostegun honetan Koldo Avalos Zerdan kasuaren ikerketa batzordaren baitan azalpenak eskaintzen. Balorazio argia egin du Espainiako presidenteak, esan du PP gidatutako zirku bat izan dela hori. Bueno, yo creo que esto es un circo. Galdetzen lehena UPNeko Maria Caballero izan da, bere denbora talde misteko beste alderdiekin partekatu behar zuena jarrera konfrontatiboa izan du eta hasieratik eskatu dio Sánchezi bai ala ez erantzuteko. ¿Puede aclararnos si ha recibido alguna vez algún pago en efectivo en su partido en sobres? ¿Sí o no? Una pregunta concreta. Respecto a su pregunta, quiero decirle lo siguiente. El Partido Socialista es un partido que tiene una financiación absolutamente limpia, absolutamente Sí, pero la regular. pregunta era muy concreta. Sin duda. No, es que luego ya, como vamos a hablar un poco de financiación, si no le importa, y tal y como lo tengo preparado, prefiero con concreción. Saioaren hasieran presidenteak onartu du PSOEk diru ordainketak egin dizkiola faktura bidez, baina azpimarratu du hori ez dela diru beltza. Halaber, ukatu du ezagutzen zuenik Victor Aldama bitartakaria PPko senatariak erakutsitako argazki batean agertu arren. EH Bilduren izenean, Gorka Elejabarrietak Sánchezi galdetu dio ea ikerketa judizialen atzean bultzada politikoa ote zegoen. Sánchezek erantzun argia eman du, evidentea da, esan du. Elejabarrietak ohartarazi du Estatu Sakonaren eta Partidu Popular eta Vox alderdien artean operazio bat dagoela sozialistak boteretik kentzeko eta azpimarratu du froga sendoen faltan Santos Zerdaren aurkako erasoa EH Bildurekiko harremanengatik datorrela. Tentsio une handiena PPko senatari Alejo Mirandaren esku etorri da tonu probokatzailearekin galdetu dionean Sánchezi ea Koldo García Avalos eta Zerdanen jokabideaz lotzatzen den. Sánchezek ez du erantzun zuzenik eman. ¿Ferraz, sí o no? No hubo en la calle Génova, en Ferraz nunca. ¿Niega usted que hubo pagos en efectivo en Ferraz? En la calle Génova muchos, en la calle Ferraz, Eso, señor conforme a la Sánchez, legalidad. ¿cómo Parece manifestamos? mentira que ustedes de manera premeditada confundan el pago en efectivo con el dinero negro. Pagar una sede con dinero negro, mal. Cobrar en efectivo contra factura, legal. Kirol aria, naiz irratian.
Heldu zaigu kirolen kontua aipatzeko tenoreak eta esango dugu Alabesek Getxo kanporatu duela Espainiar Kopan. Arabako taldeak agerian utzi du alde handia dela bi taldeen artean nagusitasun handiz irabazi baitio Bizkaikoari 8-7 Iraia Kamra egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleak 5 maila daude zehazki bi taldeen artean eta Getxok ezin izan dio lehiari eutsi. Aipatzeko ere lehen aldiz aritu dela lehen mailako talde baten aurka. Eduardi Kudet Gasteiztarraren entrenatzaileak azken aldian titularrez diren jokalari askoren alde egin du eta gola sartzen lehena Mariano izan da 8. minutuan. Ondoren etorri dira beste bi, Carlos Vicenterena, Morcillorena eta Toni Martinezena. Euskal Herriko 5 talde ariko dira beraz Espainiako Kopako bigarren kanporaketan. Reala, Osasuna, Eibar, Portugalete eta Alaves. Azaroaren 11an jakingo duten oren kontrariko diren bigarren kanporaketan. Aldetiken kasuan Espainiako Superkopa jokatuko duenez, ez dariko lehenengo bi kanporaketetan eta 3. ekingo dio lehiari. Egesibar ere errege kopatik kanpo gelditu da Andorraren aurka 1-5 galduta. Hypermotion ligan dabilen Andorra 3, 3. Egesibar baina gehiago izan da eta kopako bigarren kanporaketarako sailkatzea eskuratu du. Martir Merkelantzek egin du 0-1 28. minutuan eta Alex Petxarromanek 44. 0-2 lortu du, bigarren zatian Manunitok 71. 0-3 sartu du eta Uzkudunek 77. 0-4. Asierrek sartu du Nafarroako taldearen gola eta Marti Bilak egin du Andorraren 5. Bestalde Igor Zubeldiak uste du derbia momentu honean iristen dela. Nik uste taldie dinamika honin daola, zuk esan bezala azkeneko bi garaipen hauek, pauso txiki bat emateko gaitasun hori eman digu eta nik uste partidu hau garai honin aiatzela, zeatik, nik uste partidu hau irabazten badeu eta 3 puntu lortzen batu, bengoz beko postu esetatik urruntzeko aukeri daukeu eta hortaz egongo gea. Aurkaria azgaldetuta hauxe dio Azkoitiarrak. Bai, izen laike, ez da hola horren fin, konparatzen badeu beste denboraldizetakukin, baina nik uste derbizetan partidu diferentik izateela, detailetan erabakitzeien partiduk eta bate uste, norbean joko erakusteko ez diela egun honenak, hasi que nik uste burukin eta bihotzakin jokatzeien partidu diela eta esan bezala detaile txikisetan egongoa partidu. Partida borrokatua espero du atzelari Txuri-Urdinak, hauxe gakoak. Burruka askoko partidue, nik uste klabe hon gala, bigarren jokaldi hosek bere ganatzie, gure partetik behesei kontraerasoa ertetzen ez ustie, eta nik uste garrantzitsuna beti bezala biareatan azertaute gotie, zati gor gako handi bat horrenga. Zaletuen babesaren garrantzia zere mintzatu da? Oso garrantzitsu ez. Ja aurreko partidun ikusi zen ja beroketatik oso ambiente ona zeola. Gurri, zarata horrek motivazio estra bat emategu, impulso handi bat emategu. Eta oingo hontane, berdin espero dugu ez. Okerrez bano sarrerana salduta daude, anoetan giro ezin hobi ongoa eta gu gogotxo da gure zalen aurrin postasun handi bat emateko eta danok etxea guztua juteko. Bestalde igande honetan gizonezkoen Euskal Herriko aizkolarien txapelketako finala jokatuko da Azkoitian. Iker Vicente, Julen Alberdi txikia laugarrena, Mikel Larrañaga, Julen Gabirondo, Odei Ezpeleta eta Xabier Zaldu arituko dira nor baino nor gehiago txapelaren leian. Iker Vicente Otxagabiarra da favorito nagusia Euskal Herriko laugarren txapela bilatuko du Nafarrak. Bakit ongi nagoala, guztua sentitzen ezkeneko entrenamentutan eta ilusio hitxe dauket eta berre txapela lortzeun. Mikel Larrañagak badakin orden hautagai nagusi, baina zaila ikusten du berak behintzat aurre egitea ez baitako 100%. Bagiu favoritu zein dan eta estutu bat emate joan. Ne partetik gen igual zaila izango ez, naula 100%, baina Alberdik bere aldetik podiuma izango du helburu. Nik uste podiumin nor buelta hortan, aurrenengo 3 horietan borroka hortan sartzeko mon izen legitela lan hon badinezka. Eta Zalduak aitortu du finalean egote hutsa dagoeneko saria dela beraretzat, beraz disfrutatzea izango du helburu. Niretzako sari bada hemen egotea eta nik hain ez esaten eliminatorietik honea disfrutatzean atorrela finalea eta disfrutatzen danen zeuze politiarten gogun esperantza horrekin.
Eta amaitzeko UCI nazioarteko txirrendularetza elkargoak iragarri duenez, Oier Lazkano Red Bull Bora txirrendulari arabarra behin-behinean lehiatik kanpo utzi dutenaren pasaporte biologikoan irregulartasunak atzeman ostean 2022, 2023 eta 2024an. Ez da doping kasu baieztatu bat, baizik eta normaltasunetik kanpo dauden baloreak topatu dituztela UCIren dopinaren aurkako araudiaren irizpideen arabera. UCIk aurreratu du ez duela ezer gehiago esango prozesua martxan dagoen bitartean. 2024ko amaieran Red Bull Bora taldearekin sinatu zuenetik berak egin zuen nabarmen Lazkanoren mailak eta udaberritik lehiatik kanpo eduki du taldea berak. Ordutik zurrumurruak areagotuz joan dira. Atletaren pasaporte biologikoa espediente elektroniko individual bat da txirrindulari bakoitzarentzat, non aldi jakin batean ABP programaren barruan bildutako doping proba guztien emaitzak erkaratzen diren. Independiente baten iritziaren arabera epaitzen dira. Ba guzti hauekin galtzen gara. Eskerrik asko Iraia. Gero arte. Adimen artifiziala kolektibo kalteberen aurkako diskurtso faltsuak edatzeko tresna bihurtu da. LGTBI pertsonak, gazteak, emakumeak edo adinekoak besteak beste gorroto honen guztiaren jomuga dira. Teknologia sekula ez delako neutroa eta eragiten dituen kalteak mugatzea denon ardura delako, naizetik desinformazioari aurregin, trampak agerien utzi eta bidegabekeriak salatzeko konpromisoa beresten dugu. Konpromisoa, erantzukizuna, zorroztasuna. Naiz. Zelai talasoterapia. Ura, 33 gradutan duen zirkuitu termala. Itzurungo hondartzatik zuzenean hartuta. Egunero zabalik. Gosaltzeko aukera, aldez aurretik enkargatuta. Plan ezin hobea, ingurune natural eta eder batean. Erreserbak 948-846-500 telefonoan edo 3vbikoitz.talasoterapiazelai.com webgunean. Euskotrenek jakinarazten du. Benetako lurruntren batean bidaiatu nahi duzu, zatoz Azpeitiko Euskotren Museora. Irterak larunbat igande eta jaiegunetan astelenetan izan ezik. Gozatu familian bidaia astezin batez. Informazio gehiago museo.euskotren.eus. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Azaroaren 6tik 16ra, Ariak, erresistentzia istorioen zinemaldia. Dokumental emanaldiak, solasaldiak, musika eta askoz gehiago. Hernaniko kulturarteko plaza feministan. Informazio gehiago ariak.hernani.eus. Hernaniko udala. Pello Bilbao, Euskal garaipena nahi dugu, Pello Bilbaoren gurpilean Zimmerman, Pello Bilbao! Ja, 11-0-83, bigarren tokian Tolosaldea dator, ja, Tolosaldea. Hortzeko Mikel Oiartzabal, Ikuspilegin, ate aurrean da, eta hirugarren gola Atletikena. Gaizto doa Ezkerpanetaren ondora, eta tanto, 19 jaun Andreok. Ikustea baino gehiago. Bizi gurekin Euskal Kirolaren hitzordu nagusiak. Larun bat honetan, 6ak eta 4 aurrera, Reala Atletik Euskal Derbia zuzenean Anoetatik. Naiz irratia. Informazioaren aria, naiz irratian.
Goizeko 9:04 gutxi, gaur bertan bukatuko da emigrazio eta erbestearen inguruko 19. nazioarteko kongresua. 11 bidelkarteak erbeste ala migrazioa ezagutu izan duen 11 lagunen ibilbidearen berri eman dugun hauetan, baina baita ere gaurkotasunera ekarri dute aipagaia harago doazen hausnarketen bitartez. Gehiago jakiteko gurekin da Josu Txueka historialaria eta 11 bidelkarteko kide. Egunon. Egunon. Bueno, zemuz joan da kongresuko lehenbiziko eguna? Bueno, joaten ari dira, oraindik ez da bukatu. Gaur ditugu azken ponentzia eta komunikazioak, azken saio, azken goiz nahiko intenso edo beteta daukaguna, baina bueno, ja bai, erditik aurrera ja goaz, eta esan behar dugu, nik uste dut, bueno, kongresu guztietan gertatzen den bezala, autoapologia egin gabe nik uste dut ondo doala, eta bueno, pues gora berekin, pues badaude komunikazio batzuk besteak baino hobekiago direnak, gauza berriak aportatzen dituztenak, ikuspegi berriak ere bai, eta badire beste batzuk, pues bueno, maila apalagoa dutenak, baina orokorkin ikuste dut ondo doala bai. Repasatuko dugu zer kontatu den kongresua, eta baita ere ekarriko ditugu ona, bertan aipatzen diren izen propio ezberdinak. Akaso deigarria izan daiteke, asteazkenean egon zen astapena, horre bertan Oscar Alvarez Gilak lotura egin zuen Ameriketako estatu batuak erbestearekin, baino eta baita aurrekin, erbesteko aurrekin, eta 76 rutarekin, ez dakit normalean, kutsu turistikoa duen ibilbidea dau, baino badago zer esana? Ez, bueno, bai, eta esatako hau zen, nolabait esateko gure ohiko kongresotan berrikuntza bat, berak egin zuna edo aztertu zuna, hain zuzen ere, ze nolako hurbilketa egin duten estatu batuetan erbesteratze mundu honetara, bait zinemografiaren bitartez. Eta orduan berak oso lan eruditua egin du nola izateko eta jorratu ditu ez dakit aspaldiko pelikulak taula, nun azaltzen diren esatako euskal munduarekiko edo euskal munduari buruzko adierazpenak, irudiak eta barez. Eta gainera hori hau nahiko zorrotza denez kontrastatuz errealitate historikoarekin eta hola. Eta nik uste dut interesgarria da, zeren hori da aztertzea hain beste garrantzia duen irudien mundua eta zinemaren mundua, nola esatako isladatu du neurri handi batean euskal migranteen eta euskal errefuxiatuen mundua, bai? Eta adibide batzuk jarri zituen taula. Baina nik nabarmenduko nuke hasierako saioetan gero Oscar Alvarez Gilak hain zuzen ere hemengo aldundian, diputazioan egin zuen sarrera hitzaldia, berak beste batekin batera egin zuen hitzaldi hori, eta bestea izan zen Ignacio Mendiola, eta hori da hain zuzen ere kongresu honek daukan ere bai berrikuntza, zeren gu ohituta gaude eta egin ditugun beste aurreko 18 kongresuetan jorratu dugu beti edo aztertu dugu beti edo gure talaia aztertzeko erbestearen mundua izan da beti talaia kulturala. Eta kongresu honetan ez bakarrik hori, baizik eta fokua nolait esateko zabaldu egin dugu, eta baita ere ekarri dugu kongresu honetara gaur egun suertatzen adien errealitatea errefuxiatu eta migranten aldetikan. Eta hori nik uste dut Oscar Alvarez Gilak esatako sarrera ekitaldi horretan ondo jorratuzun alde historikoa nolabait esateko, irarganara bueltatuz, baina aldi berean ekarri genuen gaur egun suertatzen ari diren migrante eta errefuxiatuen egorak beste izlari baten bitartez, Ignacio Mendiolaren bitartez, hain zuzen ere. Atzo bertan gainera, migrazio erbeste eta refuxiatuei buruzko aragoko hausnarketak izan ziren aipagai. Zagit, esango zenuke 20. mendeko bizipenak gaur egun ere errepikatu egiten direnik edo garai bateko bizipenek gaur egunean kutsua badutenik? Bistan dago baietz. Ni atzo bertan, eren egun, esatako, etxetik atera hartu nun berria, eta lehenbiziko titular potente berriakoa, zen Netanyahuk bombardatu du, eta esan nahi dut,
denok daukagu aurrez aurre, zoritxarrez, ja informatiboetan jaz dute lehenbiziko tokia hartzen, Gazako tragedia. Eta Gazako tragedia ditugun irudiak dire, 39ko erbestearen irudiak, baina askoz haundituta, askoz larriagoa. Gazan, nolabait esateko, astero suertatzen ari zen Gernika bezalako bombardaketa bat, eta latzagoa, eta erbesteraldiak ez dire mugatzen bakarrik zera gaur egungo gerra horretara. Amerikan bertan, bai, nolabait esateko zera garai batean nolabait esateko aberastasun eta progresoaren kontinente horretan ditugu olako kontuak, murrua edo muga izten ari da, deportazioak suertatzen ari dire estatu batuetatik bertatik aginteak bultzatuta. Orduan, errefuxiatuen, migranten egoera larriagotu egin da. Europan bertan, esateako, gaur egun ditugu konzentrazio zelaiak, Grezian. Grezia da, historikoki, nolabait esateko, aintzinitako Grezia da, demokraziaren, demokrazia hitza hortik handator, grekatik, eta hola bai, nolabait esateko zehazka, eta gaur Grezian, Europako batasunak bultzatuta ditugu Lesbosen konzentrazio zelaiak, eta izan ditugu ulertzen. Orduan, gaur egun, zoritxarrez, egoera eta fenomeno horiek errepikatu eta larriagotu egin dira. Baitare erbesteaz hitz egiten dugunean eta baitare presentzia izan dute kongresuan ontziek, pixkatakaso bururatorri altzaigun erreferentziarik errezena eta azkarrena izan daiteke Habana Baporea Santurtzitik irteten, baina horre zehazki Jorge Txaumelek pixkate Aragoko fokua ere zabaldu du, ontzi gehiago egon ziren Habanaz gain. Bai, noski baiet. Guretako Euskal Herriko erbesteratuen zalantzarik gabe importantena eta mitikoena bilakatu dena da Habana ontzia, zeren esatako umeak kanporatzeko edo ateratzeko Bizkaitik taurrela, 37an 10-12 espedizio egin zitun, Frantzia aldera, Britania hundira, esatako 4.000 euskalume eraman zitun Habana ontziak, baina gero izan ziren 39an ja gerra bukatu eta gero, hainbat barku, baita ere neurri batean mitikoak bihurtu direnak, errefuxiatuen munduan edo erbesteratuen munduan, Mesik deiteutakoa, Sinaia, Ipanema, gero Txilera, Winnipeg ere bai barko famatua, eske, bai, Europatik alde egiteko, edo gure kasuan Ipar frontetik, Bizkaitik, Euskal Herritik alde egiteko bide bakarra zen barkoa. Orduan, barkuak ziren, eta horregatik deitu dituzte, itxaropenaren barkuak, ez? Eta bai. Eta horre, aipatzen zenuen, enfokatu izan duzuela, zuen kongresua kultura eta artei ezberdinei, honek ere ontzien kontuak eman du literaturarako, esaterako, ez da? Noski, eske... Zoritxarrez esan behar dut, eta atzot ponentzia edo komunikazio batean Maite Goñik aipatzen zuen esateko. Gaur egun memoria historikaren inguruan egiten ari diren novela gintzan taurrela, erbesteak eta esateko berak aipatzen zuen konzentrazio zelaiek leku eskasa izan dute. Baina erbesteratuen mundua, garai batean, bai izan zuen, baita ere, izan zuen lekua alde batetikan lekukoek idatzi zutelako, enkaliente deitzen den bezala, nik buruan dut esateko, Winnipegko barkuan Txilera jundako anarkista batek, Fernando Solanok, idatzi zula, ez nahi zoritzen nuai izenburua, memorias de un... Bueno, baina iritsi bezain laster aterasun Txilen liburu potolo bat erbesteratzean kontuaz. Gero, hainbat erbesteratu konzentrazio zelaetetik pasata, Mexikora iritzi eta gauza bera. Marrazkilaria zena, esateko Joset Bartoli. Horrek egin zuen,
konzentrazio zelaietako marrazki guztien bilduma eta liburu bat. Eta beste idazle batzuk kontatu zituzten bere gauzak. Baina egia da, gaur egungo nobelagintzan, esatako hainbat pasarte edo hainbat gauza gerrari lotuta daudenak hartu dute lekua, bai? Baina erbesteratuen mundua gaur egungo nobelagintzan gelditu da pixko bat oain arte gutxenez baztertuta. Baina bai, beti izan du lekua literaturan eta horrela. Esan dezagun esatako erderazko literatura barruan oso importantea da horretan mas hauek egindako liburuak, bai? Kamposetaz eta hola, eta berak isladatzen zuen hor, berak izandako esperientzia Algeriako konzentrazio zelaietan. Algeria orduan badakigu Frantziako departamentua zela, eta orduan Frantziaren menpe zegoen Argelia, eta hor egundako esatako konzentrazio zelai oso gogorra, jerbakoa, jarri zuten Espainiako refusatuentzat. Eta mas hauek bere esperientzian oinarrituta idatzizun. Edo Pedro Garfiasek, edo Eulalio Ferrerrek, bai. Badaude, edo bazeuden orduan enkaliente, axo edo beroz egindako testigantzak eta liburuak. Bestalde ere, atzokoan, Ana Maria Izaskun, Roiz Gillarte izan ziren hitz egiten erbesteari buruz eta Mexikoari buruz. Gaurko gara egunkarian honen kronika daukagu. Eta gustatuko litzaidak, Mexikoari buruz apur bat hitz egitea. Ze ez dakit, irakurrita kronika, Jon Salgado lankidaren kronika, hemen aipatzen da, heldu zirenak Mexikora egozen ziotela, rojo eta gatxupin izatea. Arreta deitzen du honek, ez dakit, Mexiko orain artean agian apur bat mitifikatu izan dugu, erbestearen harrerari dagokionez? Ez, mitifikatu ez, eren egia esan Mexiko izan zen garai horretan estatu bakarra eskuzabalez eta ez oportunismoz nolabait esateko edo oportunismo ekonomikoarekin zeren esatako Venezuela. Venezuela hartu zitun errefusiatu gutxi batzuk, haien artean euskaldun desente, ez? Baina Venezuelakoek nahi zutena zen ekarri lanesku kualifikatua bere ekonomian ondo txertatzeko eta horrela. Txilen bertan, Winnipeg espedizioa antolatzen denean, bertako agintariak, naiz eta errefusiatu hoien alde, baita ere lehenesten zuen hainbat lanbide Txileko ekonomian parte hartzeko eta horrela. Mexiko hasieratikan, alde batetikan, zenbakien aldetikan izan zen eskuzabalena jokatu zuna, inungo oztopurik gabe den guztiak ongi edorriak, horregatikan ez da mitifikatu Txileren, Mexikokoen Lázaro Cárdenasen jarrera eta harrera. Baina, baita ere, klaro, ara iristin direnean, Espainiakoak nolabait izateko daukateia bertako jendearentzat ospe hori, gatxupinena. Gatxupin da, etorkin edo migrante ekonomiko bati dagokion izendatzea, pejoratibo, baina zeintzuk ziren gatxupin horiek? Pues hori, aurreko mendetatik, eta batez ere 19. mendean juten direnak Mexikora, jaun eta jabe dire, eta bertakoak morroi bezala tratatzen dituzte, eta nolabait esateko, horiei erantzunez, erabiltzen dute izen hori, epiteto hori, gatxupinena. Eta, gerta daiteke ere bai, errefusiatu hoien kontra baten bat baldin bazegoen edola, erabiltzea hori, kategoria hori deskalifikatzeko edo iraintzeko eta horrela. Baina Mexiko gobernuaren aldetikan eta sektore haundi baten aldetikan, da hori, hobekien jokatu zuen herrialdea. Frantzia baino hobekiago, noski, Britania handia baino hobekiago, eta Amerikari dagokionez, ez un inungo oztoporik alderantziz, eta horregatikan espedizio handienak Mexiko aldera izan ziren, 19. Bai? Harrera, ona izan zutelako. Gerran bertan, esateako, Mexikora juten diren umeak, los niños de Moriela ditutakoak dire, hori, salbuespen bat, Amerikan dauden mutiko edo neska adin txikikoak eta horrela, herrialde bakarra da Mexiko, gerran bertan, ez?
ez Argentinan, ez Venezuelan, eta bueno, aipatuko nuke esateko zentzu kontrario, nolait esateko, Santo Domingo kasua. Santo Domingo naizun, ora esan zun horko diktadorea, Trujillok, bere arraza zuritzeko, hainbeste beltz eta mulato eta hola zeuden, eta berak esaten zuen ongi etorriak errefusiatu horiek, zeren balio izango digutela, zera gure arraza edo herrialdea, nolabait izateko, hori zuritzeko, bai, eta bueno, izan zen diktadorea zen, eta iritsi bezain lasterara iritsi ziren errefusiatuak taula, gehienak ospa egin zuten Venezuela aldera edo Mexiko aldera, zen ikusten zuten hori zela diktadura bat, eta bueno, eta jarrera hori zen erabat oportunista, nola izateko. Mexikok ere ondo egin duen gauzetako bat ere bada memoriaren lanketa. Seguru nago ezagutzen duzula memorikamexiko.gov.mx webgunea, han bertan daude milaka eta milaka erbesteraturen gutunak Estatu Frantseseko Mexikoko enbaixadoreari eskatuz Mexikora joateko baimena. Oso gutun hunkigarroa daude hor bertan, eh? Bai, eta esatako Mexikon Instituto Nacional de Antropología Histórico delakoan, hor dago esatako horko jareko artxiboa eta errefusiatuak sartu ziren, Mexikora sartu ziren errefusiatuen txostenak eta oso artxiboa beratza. Espainiako artxibo nagusian edo Salamankako artxiboan, baina dokumentazio askoz aberatzagoa da, arajun ziren hori 10.000 inguruko personetaz. Eta esan nahi dut, gorde egin dute, eta bai. Eta injustu, akaso bortitzena izan daitekena da, lehenbizi, begiratu, ea nortzuk izan diren Hego Euskal Herriko kontzentrazio esparruetan, interneten begiratu pertsona hoian izena bizenak, eta ikusi, astebete bi astelenago, enbaixadoreari eri zitzaiela, baimena eskatuz, erbesteratu alizateko, eta baten bat, gero, exekutatu eta guzti. Bai. Ni esateko, aspaldianik egon nintzen hor Mexikoko artxibo horretan inabe delakoan, eta hor zeuden dosier horietan, azaltzen zen, nolabait esateko fitxa handi bat, eta askotan hori, en qué campos de concentración ha estado, eta aipatzen zituzten, eta horrela, eta bai. Azkenik ere, gogora ekarriko dugu gaur itxiko duzuela kongreso, eta zure azken hitzaldia izango dela, Euskal Haurren ikaskuntza erbestean, baduzu zerbait aurreratzerik honi buruz? Bai, zeren, guk jorratzen dugu batez ere hori ikuspegi kulturaletik erbestea taula, eta zer esanik ez jorratu beharko genuke irakaskuntza mailan zer izan zuten ume horiek erbesteratu zirenean, zen ume horiek atera ziren hemendikan erbestera, pentsatuz, eta horra esaten zuten, kolonia bezalako egonaldia egingo zutela, hilabete pare bat, aurrela, eta errepublikak irabaziko zula gerra, eta berehala bultatuko zirela, baina ez gelditzu ziren urteak. Eta urte horietan antolatu zituzten leku askotan, ikastetxeak, eta orduan irakaskuntza hori, aurrera eraman zuten, erbestean, daukan, ezaugarri guztiekin, esan nahi dut, nola eutxi esateko euskal identitateari Frantzian, baldin eta zaude hor Frantzian, eta ez baduzu ikastetxe propiorik, edo ez baduzu ikaslerro propiorik, errefusiatu asko esateko tokian tokiko eskolara jun behar izan zuten, zen ez ziren egon bakarri bilabete, baizik eta bizpairu urte, eta hori dana egin behar da. Inglaterrara esateko, jun zirenak, 4.000 ume, hoiekin jun ziren 200 andereño irakasle eta horrela. Orduan, bazegoen asmoa ume hoiek hasita ezitzeko eta azkenean hori jarri beharren izan zituzten leku guztietan, edo leku askotan, zen gero egoerak aldatzen dire, Errusiara jun zirenak ere bai, esateko horiek izan zuten hezkuntza berezi bat, zeren oso ondo hartu zituzten Errusian, bai, eta berehala Espainiako irakaslekin batera jarri zizkieten ere bai Errusiako irakasleak taura. Eta sustatu zuten beraientzat, las casas de los niños horrela ditzen zieten, ikastea eta horrela. Eta zatako guk elkarrizketak egin ditugunean Errusian egondako jendea,
jende guztia, ja, adinekoa dire, gelditzen direnak, 90 gora eta hola, baina eskertu zuten edo eskertzen dute oraindikan Errusian jasotako hezkuntza. Goi mailako hezkuntza, esateko emakume asko bihurtu ziren Espainian hori ezinezkoa zen. Guain dela gutxi arte, nola izateko, pues beraiek, zera, ingenieritza, ikasketa goi mailako medikuntza, arkitektura, eta horra, posible izan zuten. Orduan da, komunikazio apal baten bitartez, hezkuntza, erbesteko hezkuntza mundu honetara hurbilketa egitea, alde batetikan, horretuz, eta, bueno, eskertuz, esateko, hori, martxan jartzea olako kantoak. Ume horiek izan zezaten bere hezkuntza eta ez galtzea denbora eta horrela eta baizik eta formatzea. Eta alde horretatik, bueno, nik uste dut eredugarriak izan ziren baldintza txarrenetan ere, zera hezkuntza kontu horiek martxan jartzea eta garatzea. Gehiago jakiteko, gaur bertan joan berko da, goizeko 10:00 aurrera, Carlos Santamaria liburutegira, hemen Donostian, Euskal Herriko Unibertsitatean. Josu Txueka, mila esker, errealitate hau, gordina, bezain unkigarria den moduan ere aurkezteagatik. Bai, mila esker zuei. Nahi duzun arte. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 9:06 dira, azken ordukoen berri emanez, Mikel Manzisidor legelari bilbotarra izango da, Ararteko berria EAJak eta PSek Peperekin akordia lortu ostean. Zaloa Badiola, egunon? Egunon, Peia eta egunon entzuleok, asteetako negoziazioaren ondoren, jeltzaleek eta sozialistek popularrekin adostu dute Ararteko berriaren izendapena. Manzisidor Euskal Autonomia Erkidegoko herriaren defendatzaile izateko hautagaitza aurkeztu zuten EAJaren eta PS Euskadiko Eskerraren talde parlamentarioek pasaden ostiralean legebiltzarrean. Arartekoa izendatzeko ordea, EH Bilduren edo Partidu Popularraren babesa ezinbestekoa zen, izan ere 3/5 gehiengoa behar dute herriaren defendatzaile hautatzeko, hau da 45 legebiltzarkideren babesa. Peperen babesa bermatuta, Manzisidorren izendapena aurrera aterako da. Mikel Manzisidor legelari bilbotarra da, zuzenbidean lizentziatua da Deustuko Unibertsitatean eta doktorea nazioarteko harremanetan Genebako diplomazia eskolan. UNESCO etxea Euskal Herriko zentroko zuzendaria izan zen 10 urtez. Eta hauek nabarmenduta egunaren nondik norakoak ere aipatuko ditugu. Arazi Castaño, egunon? Egunon guztioi, Bitokilesen bisitaren ostean, osasun publikoaren defentsaren aldarriak hartuko ditu Iruñeko kaleak, goizeko 10:00 elkarretaratzea deitua dago osasunbidea parean, eta ostean prentsa aurrean agertuko dira antolatzaileak. Ordu erdi beranduago, Sustrai, Greenpeace eta abokatuek Kaparrosoko makroetxaldearen sententziaren inguruko balorazioa egingo dute. Lakuako elikadura, landa garapena, nekazaritza eta arrantza saileko sailburu Amaia Barredok bestalde Bermeoko eta Ondarrako arrain lonjetan bultzatuko diren izotz fabriken berri emango du Bermeoko kofradian goizeko 10:00. Gipuzkoako Foru Gobernuak Peperekin, EH Bildurekin eta Elkarrekin Gipuzkoarekin hasiko du 2026ko aurrekontu proiektuari buruzko bilera erronda. Azken honek adierazpenak egingo ditu eguerdiko ordu batean. Aldi berean, Bilbon goizeko 11:00 Elisabete Etxanobe Bizkaiko Aldun Nagusiak eta Itxaso Berrojalbiz Ogasun eta Finantzako Foru Diputatuak 2026ko Bizkaiko aurrekontu orokorren proiektua aurkeztuko dute. Jakin badakizue aste hauetan aurrekontuekin gabiltzala gora eta bera. Labek Lakuako aurrekontu proposamenean balorazioa egingo du beraz, eta espero da Nafarroko gobernuak bestalde aurkeztea bereak parlamentuan. Gasteizen ELA sindikatuak Osakidetzak osasun mentaleko sareak desintegratu dituela salatuko du Osakidetzaren egoitza nagusian. Eta kulturarloan Bernardo Atxagak Enara liburua aurkeztuko du gaur Bilbon, goizeko 11:00 Arte Ederre Museoan. 20 urte beteko ditu bestalde Gernikako gastrak eta urteurrenari begirako ekitaldien aurkezpena egingo dute arratsalde honetan 11:30 abenduaren 24an beteko ditu hamarkada 2 eta hilabete horretan zer
asko dira antolatu dituzte jarduerak. Eta ostirala denez eta plan bila bazabiltzatea astebururako gaur hasiko da beldurrezko eta fantasiazko 36. astea Donostian. Urteroko hitzorduak hasiera berezi bat izango du aurten, Paul Urquijo Alijoren Gaua filmak inauguratuko baitu jaialdia. Zinemetara iritsi aurretik Euskal Herri mailako estreinaldia izango dau. Ez da sarrerari gelditzen, baina VHS Halloween filma ikusi nahi baldin baduzu pegi, oraindik aukera dago, baina bizkarri bili oraintxe sartu naizelako eta 10 sarrera besterik ez dira gelditzen. Ez naiz oso zinofola. Ez kezkatu. Eskerrik asko, Garazi. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazorarik? Sute bat dago La Kuadra eta Zaramillo artean baso sutea errepidea itxita dago, beraz behi 306 bat errepidea, tarte horretan La Kuadra eta Zaramillo artean 12 kilometro itxita beraz. Adibili bertatik igaro berri izanez gero, uraldiaren ondik norako guztiak, Ikerri Barluzeak. Zerua zikinago agertuko bada ere, orokorrean eguraldi lasaiarekin jarraituko dugu. Goizean goizetik hasita erdi eta goi mailako hodeiek zerua estali xamarri mantenduko dute lurralde osoan, eta hodei hauek trinkoagoak izango direnez lurraldearen mendebaldean, hau da Bizkaian eta Araban, bertan ez da baztertu behar euritantaren bat botatzea, alare uskeria litzateke eta gehienean mintzat ateri eutxiko dio. Arratsaldean zehar ere antzeko joera errepikatuko da, erdi eta goi mailako hodeiak oso ugariak izango dira, ateri eutxiko dio, zerua estalirik geratuko da. Eta ez da baztertzen berriz ere hodei hauek euri pixka bat uztea bereziki egunaren amaieran. Haizeak egotik joko du bolada oso zakarrekin bereziki egunaren lehen eta azken orduetan, temperatura minimoek nabarmen gora ingo dute, 9 eta 17 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz antzeko jarraituko dute, Kantauriar isurialdean 20 eta 23 gradu bitartean errendituko dira, eta Hego isurialdean aldiz 17 eta 20 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, kostaldean. Espazio honek besteak beste termozuntzezko, aluminiozko, PVC-ezko edo egurrezko leihoak ditu, eta kanpoalderako zein barrualderako askotariko itxiturak. Alkain Hogar Hondarribian eta Astigarragan. Aholkularitzarik onena eta erantzunik osoena armairuetan, ateetan, lurzoruetan, sukaldeetan, komunetan, zeranikan. Bai, Alkainen. Usurbil bizi. Gozatu Zumetaren muralaz, artelanez betetako kalez, murgildu gerraren memoria ibilbidean eta Usurbilgo sagardoaren kulturan. Ezagutu Elizako organo eta arloju paregabeak, kontsultatu bisita gidatuak. 650 usurbilbizi.eus. Usurbil turismoa, beste mundu bat posible da. Adimen artifiziala kolektibo kalteberen aurkako diskurtso faltsuak edatzeko tresna bihurtu da. LGTBI pertsonak, gazteak, emakumeak edo adinekoak besteak beste gorroto honen guztiaren jomuga dira. Teknologia sekula ez delako neutroa eta eragiten dituen kalteak mugatzea denon ardura delako, naizetik desinformazioari aurre egin, trampak agerian utzi eta bidegabekeriak salatzeko konpromisoa beresten dugu. Konpromisoa, erantzukizuna, zorroztasuna. Naiz. Bat laurogeita iru, bigarren tokian Tolosaldea dator, Tolosaldea. Hortxe doa Mikel Oiartzabal, tiro, Eskinegin, ate aurrean da, eta hirugarren gola Atletikena. Gaizto doa Estefanetaren ondora, eta tanto, 19 jaun Andreok. Ikustea baino gehiago, bizi gurekin Euskal Kirolaren hitzordu nagusiak. Larun bat honetan, 6 eta 4 aurrera, Reala Atletik Euskal Derbia zuzenean, Anoetatik. Naiz irratia. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua.
historiak idatzitako gertakari eta mugimendu sozialetan musikak izandako paperaz ariko gara. Gramofonoan historia duten kantuak. Larunbatetan, arratsaldeko 3:00, Naiz Irratian. Informazioaren aria. Goizeko 9:14, badira hainbat aste ez dugula adimen artifizialaz hitz egiten gurean, adibiltzeko kontua da, ikasteko kontua ere bada, honi buruzko xehetasunak eta irakasgaiak, Iraia Kamrak, egunon? Egunon, Pei eta egunon entzulea, gaur bestelako kontu batekin gatoz. Zer gertatzen da zure lagunik onena ia bat denean eta zure bizitza osoa grabatzen duenean zuk jakin gabe. Eta zer gertatzen da horrelako produktu bat lagun faltan daudenentzat merkaturatzen denean. Hori da, gaur hitz egingo duguna eta gaurko adimen artifizialaren kasuaren abiapuntua. Eta benetan esango dizuet, naiz eta zientzia fikzioa dela dirudien, gaur egungo errealitatea da. Friend izeneko adimen artifizialaz hitz egingo dugu, izan ere New Yorken azken asteetan ia 13.000 kartel zabaldu dira metroko geltokietan, eta bakoitzan mezu simple bat agertzen da. Adibidez, Friend izen bat zurekin egoteko prest dagoen norbait, beste batean esaten du zurekin hartuko dut metroa, eta beste batek dio zure lagun digitala izango naiz. Baina zer da zehazki Friend? Bueno, $129 lepoko moduko gailu txiki bat da, eta ia bidezko lagun bat simulatzen du. Zure hitzak entzun, zure galderak erantzun, zure jarduera gaztertu eta zure ingurunea grabatzen dueten gabe. Hau da, esaten dute dela espioi txiki bat lepoan eramateko modukoa. Baina nork daki zer grabatzen ari den. Arazo nagusia da, Friend pasiboki dena grabatzen ari dela. Bideoa, audioa, datu biometrikoak, aurpegiaren eta hotsaren ezagutza, eta guztia zure inguruko pertsonei jakinarazi gabe. Zer da honen okerena? Baldintzetan diola argi eta garbi, zu zarela erabiltzaile bezala grabazioen erantzule. Beraz, zure inguruko norbaitek lepoko asalatzen badu datuak baimenik gabe jasotzen dituelako, ez da enpresaren ardura izango, zurea izango da. Eta pentsatzekoa da horregatik, ea zure lagun berriak legea uste baten arriskuan jartzen zaituen, eta ea honek merezi duen. New Yorkeko herritarren erantzuna argia izan da. New Yorkeko bizilagunak ez direlako isilik geratu. Hiriko metroko kartel asko vandalizatu dituzte eta bertan jarri dute egin benetako lagunak hau zaintza da edo iari ez zaio axola bizirik zauden ala ez. Beste batzuek diote zure intimitatea saltzeak ez dizula bihotza sendatuko edo lagun gehiago ekarriko. Eta egia esan protestek nolabaiteko zentzua dute, izan ere Friend adimen artifizialaren marketing estrategiak bakardadea erabiltzen du irabazi ekonomikoak lortzeko. Hirigune handietan gero eta gehiago dira bakarrik sentitzen diren pertsonak eta enpresa honek sentimendu hori erabiltzen du produktu hau kaleratzeko. Kanpaina horregatik nahita egiten dute horrela, Friendeko zuzendariak berak esaten du badakiela New Yorken jendeak ia gorrotatzen duela. Eta horregatik jartzen dituztela kartelak toki ikusgarrienetan, jendeak bere iritzia idazteko eta horrek beraiei publizitatea ematen delako doain. Beraz, zer da, marketing kanpaina bat, protestaz soziala bultzatzeko helburuz, berak esaten du, baietz. Eta dirudik ez duten arren $1.000 publizitatea lortu dute doain jendearen haserreaz baliatuta. Baina gehien galdetu dena da, eta jendeak gehien galdetu dena da, adimen artifiziala benetan zure laguna izan daiteke. Esan diezaguke zurekinago, entzuten zaituz, lagundu nahi zaitut, baina benetan ez du sentitzen zurekin egon nahi duela. Ez dauka emoziorik, ez dauka esperientzarik, ez dauka empatiarik. Eta horrek hausnarketa sakon batera garamatza, bakardadea teknologiaz konpondu behar da, edo behar duguna beste pertsona batzuk dira benetako harremanak eta ez gailu lagunkoi bat, lepoan zintzilik. Hori izan da, Friend iaren lepokoak eta horrelako produktek etorkizun ilun xamar bat iradokitzen dute, non gure harremanak merkantilizatzen diren eta gure sentimenduak kasu honetan datu bihurtzen diren. Eta hori gaur esatekoak.
Goizeko 9:21 dira, aurrera jo beharra dugu, izan ere badira, hainbat aste edo astea inguru, pantailak euskaraz dinamika Gasteizko legebiltzarrean izan zela. Pantailak euskaraz ekimenak 4 urte daramatza, aurrera pausoak aldarrikatuz, euskara ikusentzunetan txertatua egon dadin, eta gure hizkuntzak esparru honetan bizi duen egoeraren berri emanez, gaurko honetan, legebiltzarrean, Gasteizko legebiltzarrean egindako agerraldi horretaz eta dinamikaren ekimenetaz hitz egingo dugu. Horretarako gurekin daukagu goizonetan Alex Aginagalde, pantailak euskaraz elkarteko bozeramale. Egunon? Baita zuei ere. Bueno, igaro zarete legebiltzarretik eta bertan, ohartarazi zenuten euskarak ikusentzunezkoen alorrean duen egoera kezkagarria dela, zer nabarmendu zenuten? Bai, bigarren aldiz joan gera, ez, legebiltzarrera, duela 4 urte pantailak euskaraz sortu zenean joan ginen hor aldarrikapen batzuekin. Egia da, han eskatu genituen hainbat gauza esate baterako, euskarazko streaming plataforma bat sortzea, edo nazioarteko plataformei euskarazko kuota batzuk ezartzea, edo euskarazko zinema ekoizpenerako baliabideak biderkatzea, horietan aurrera pausoak egon dira, urte batzu beranduago, erakundek heldu zioten gaiari eta primeran sortu dute, euskarazko ikusentzunezko etarako ekoizpeneko laguntzak handitu dituzte, estatuko ikusentzunezko legean bete behar txiki batzuk txertatu ziren nazioarteko plataformentzat, baina oraindik ere egoera nahiko txarra da, eta hori despirkatu nahi izan genuena, oraindik neurri berri asko hartu beharko direla, euskararen egoera osasuntxoa izan da pantaien mundu horretan, horrek erabateko eragina duelako euskararen normalizazioan. Ez dakit, noizbait, seguraski testuinguru hau neurtzeko neurgailurik aproposena izan daiteke, ikusentzunezko erreferentzialak izan diren garaietako hizkuntzerabilerak eta ikusentzunezko erreferentzia gutxiago egon izan diren garaiak. Halako neurketaren bat edo halako ikerketaren bat bada? Ez da ikerketa zehatzik, bi garaiak konparatzen dituena, baina egia da, esate baterako, Kike Amonarrizek aipatzen zuen euskal gazteriak edo euskal herriko aurrek izandako azken euskal erreferente amankomuna Dragoibola izan zen, ez, 80ko hamarkadan, ez, ordutikan, egia gaur egun euskaldunen artean, gazte euskaldunen artean goazenek badu alako erreferentzialtasun bat, baino ez da Euskal Herri osoko gazte guztien erreferentzialtasun bat, Dragoibola 80garren hamarkadan zen bezala, ez? Ez dago ikerketa zehatzi, baina gu duela 4 urte larrialdi egoeraz hitz egiten genuen hain zuzen ere legebiltzarrean soziolinguistikako datuek euskararen moteltze edo atzeratze fase bat aurrikusten zutelako, eta guk ikusten genuen badaudela hainbat ikerketa aisialdiko esperientziek eta aisialdian egunean 6 ordu pentsatzen pasatzen baitugu pantaien aurrean, eta hor euskarazko edukiak aurkitzea oso zaila aldin horrek hizkuntzaren erabileran eragina duela esaten duten hainbat ikerketa soziolinguistiko badaude, ez? Eta orduan guk mai gainean jartzen genituela datu horiek eta esaten genuen bazken finean euskara plataformen mundura eta interneten mundura ez dela egokitu beharko lukeen abiadan, beste hizkuntzetan ikusentzunezko edukiak, telebista, plataforma eta sareetan biderkatu baldin badira, euskaraz biderramar biderkatu dira, ez? Orduan, lehenik ere, euskarazko edukiak gutxiengoa baldin baziren, orain iaia ezinezkoa da itxaso zabal horretan euskarazko edukiak aurkitzea, eta guk uste dugu horrek bere biziko eragina izan duela euskararen geldotzean eta atzeratze zantzu hori, eta ez bakigu ez dela faktore bakarra noski, hor beste faktore batzuk ere badaude, baina Iñaki Urrebasoren duela lehengo urtean kaleratu zuen doktore tesiak aipatzen zuen faktore nagusietako bat, euskararen kontrako faktore nagusietako bat azken hamarkadan hedabideen mundua eta hori pantaien mundua izan dela.
Horre ikusita, nabarmendu zenuten Euskal Herriko biztanlegoaren 65% ordainketa bidezko plataforma kontsumitzen dituela, esan duzu itsasoa hitza aipatu duzu, ez dakit, itsaso horretan ez dakit interesa duenak edo potentzialitatea badago euskarazko edukiei bide eman ahal izateko? Kontua da hori guk azkenean legebiltzarrean eskatu ditugu hiru gauza eskatu ditugu, ez? Batetikan baliabide gehiago, bestetik araudiak eta bestetik egiturak, ez? Baliabideen alorrean argi dago euskerazko ikusentzunezkoak ekoizteko baliabideak biderkatzen jarraitu behar degula, hau da, erdaretan geroz eta eduki gehiago daude, euskeraz ere beharrezkoa da geroz eta eduki gehiago egotea. Aipatzen genuen baliabideen alor horretan bikoizketarako diru laguntzak sortu behar direla, izan ere hemengo zinemagile eta eduki sortzaile guztiak jarriko balira euskerazko edukiak sortu ere, sortuko lituzketen edukiak gaur eguneko kontsumo ohiturekin ez lirateke nahikoak izango urteosko herritarren kontsumoa asetzeko. Beraz, ezinbestekoa da baita ere nazioarteko edukiak euskerara ekartzea. Horregaitik ere, bikoizketarako diru laguntzak sortzea ezinbestekoa iruditzen zaigu. Eta horixe gero, ez dakit gaterazi joan kontsumoaren inguruan, edo ze zentzutan planteatzen zenuen. Hain zuzen aipatzen nuen, potentzialitate bat edo egon daitekela, jendeak kontsumitzeko gogoa nahi baldin baduelako, pentsa genezakelako, propioki, egunerokotasunean erabiltzen duen hizkuntzan, nahikeri hori ere egon daitekelako. Baina horretaz harago, ez dakit, pentsatzen dut, oso ohikoa da Espainiar estatuan, atzerritik datozen ikusentzunezkoak doblatzea gaztelerara. Bestelako estatu batuetan ere ohitura dago, jatorrizko bertsioa mantendu eta propioki bertako hizkuntzan azpitituluak ezartzea. Halako ohitura ezarriko balitz Euskal Herrian eta euskararekin, ez dakit, babestuago ahalko litzateke egon akaso euskarazko azpititulu batzuekin eta ikusentzunezko bat ingelesez ikusita? Kontua da, egia da gazteek gero eta joera gehiago dutela edukiak azpidatzita ikusteko, ez? Baina datuek oraindik ere esaten digute herritarren 80%ak nahiago duela edukiak bikoiztuta ikusi. Ulertzen duen hizkuntza batera bikoiztuta ikusi. Eta orduan 80%ak gaztelerara bikoiztuta baldin badago, naiz euskeraz eskaini euskarazko azpidatziekin, hau da, ingelesez euskarazko azpidatziekin, baino parean baldin bakazu gazteleraz bikoiztuta ikusteko aukera, herritarren 80%ak hori aukeratuko du, ez gazteleraz edo frantsesez bikoiztutako aukera. Orduan, gaur-gaurko ohitura hori ez da existitzen, egia beste herrialde batzutan ohituago daudela, esate baterako Grezian, Portugalen edo Estonian, helduentzako edukiak zinemetan eta bertsio ofizialean ematen dira, bertako hizkuntzako azpidatziekin, baina ez dugu ahaztu behar, aurrentzako film guztiak bikoizten dituztela. Hau da, Disney, Pixar, Marvel, Star Wars, mota horretako eta zinemetan ikusle gehien izaten dituzten eduki horiek aurrentzat eta familientzat bideratuta dauden eduki hori guztiak bikoiztu egiten dituzte, portugesera, grezierara, estonienara, Nederlanderara, zanaet. Herrialde horietan ere, eduki potentenak, familiarrak direnak, guztiak bikoiztuta eskaintzen dituzte zinemetan, hain zuzen ere, horrek bai ezin dutelako, ibili azpidatziak idazten, eta bar. Eta geroia bai, helduentzako filmak eta bar, azpidatzi egiten dituzte haien hizkuntzetara. Hori, izan daiteke, aukeretako bat izan daiteke. Baina egia da, Espainian eta Frantzian dagoen ohitura dela doblajearena. Orduan, herritarren gehiengoa ohituta dago, zorionez edo zoritxarrez, edukiak gaztelerara edo frantsesera bikoiztuta ikustea. Orduan, horrekin konpetitzea azpidatzi batzuekin zaila izan daiteke. Orduan, gu planteatzen duguna da, gutxienez eduki potenteenak bikoiztu beharko liratekeela, egia da, urtean zinemetara iristen diren 700 edo 800 filmak bikoiztea ezinezkoa dela,
ez dago horretarako baliabidez tekniko, ez pertsonal, ez ekonomikorik, baina Katalunian adibidez hartu duten bidea da, goazen hartzea, datorren urtean gutxi gora bera ikusle gehien izango dituzten 50 filmak. Eta 50 horiek bikoiztu egingo ditugu katalanera. Hori da egiten duten ariketa, horrela erabakitzen dute zeintzuk bikoiztu, eta horri esker urtean ikusle gehien izaten dituzten 10 filmetatik 6 katalanezko bikoizketa izan zuten iaz, esate baterako. Hemen, EAN eta Nafarroan, urtean ikusle gehien izan zituzten 10 filmetatik 0 ikusi ahal izan ziren, euskeraz bikoiztuta edo euskeraz azpidatzita. Orduan, guk uste dugu pixkat hortik jo behar degula, ez? Gure estrategia hori definitzen dugun bitartean, zenbat bikoizketa, zenbat azpidazketa eta bar, gutxienez, urteko 50 potenteenak goazen bikoiztuta ere eskaintzea, eta gero ikusiko dugu beste 700 azpidatzen ditugun, edo ze estrategia hartzen dugun. Gogora ekarri zenun baitare agerraldian, legeak dioela, Euskararen legeak dioela zehazki mota guztietako edukiak bi hizkuntzetan jasotzeko eskubidea eta zinemetan Euskara babesteko neurriak martxan jarri behar direla. Hau esan ostean, bertan zeuden alderdi ezberdinetako ordezkariak interpelatuak sentitu ziren? Ez dirudi oso interpelatuak sentitu zirenik, ez? Egia da, egindakoa, aitortu nahi izan zuten, eta guk ez dugu esaten azken urtetan bereziki onerako aldaketa bat egon ez denik, ez? Eta horri esker esate baterako, aurten 6 edo 7 euskerazko film iritsi dira zinemetara, eta hori, erabat ez ohikoa da, ez? Baina ere, errealitatea da, hori, euskararen legeak, nazioarteko legeak, hizkuntza alorreko arauek esate dute, euskeraz edukiak ikusteko eta kontsumitzeko eskubidea dugula, eta eskaini behar digutela administrazioak, eta gaur-gaurkoz, Euskal Herrian emanaldien 1% baino gutxiago izaten dira euskeraz zinema areto komertzialetan. Orduan, egia EAN 2,2 Eusko Autonomia Erkidegoaren kasuan, baina hori, 2,2 hor nun daude ez, hizkuntza eskubideak, nun dago 82ko euskararen legeak esaten duen, 2 hizkuntzen erabila berdintzeraino zineman eta ikusentzunezkoetan hartuko diren neurriak, eta pentsa, 40 urte baino gehiago pasaira, eta 2an gaude ez. Orduan, pentsatzen dugu horrekin nolabait interpelatuak sentituko zirela, baina, espero ezagun, egoeraren larritasuna ikusi, eta aurrera pausoak ematen jarraitzea. Testu inguru horretan ere, aipatu zenuten ardurak hartu zenituztela, eta ardura horietako bat ere bada zer non ikusi, zer da egitasmo hau? Zer non ikusi da euskerazko edukien katalogoa. Zer non ikusi, pantaiek euskerazeko kide diren zenbait pertsonak zein beste hainbat bolondresek osatutako web horri eta aplikazio bat da, Smart TV-rako, zein Android eta Applerako eskuragai dagoena, ZNI telefonoen kasuan, eta zer non ikusi.eus web horriaren kasuan, eta hau da, plataformetan euskeraz dauden edukien katalogoa, baina ez soilik plataformetan, gaur egun plataformetan, zinemetan eta YouTubeen euskeraz dauden edukien katalogoa osatzen du. Eta bertan ikus daitezke, zu bertan sartzen zera, eta aukeratzen duzu esate baterako, zein plataformako bazkidetza duzuzu, nik Netflix eta Prime Video ditut. Aukeratzen duzu Netflix eta Prime Video, eta hor ikuste duzu, Netflix eta Prime Videon euskeraz dauden eduki guztiak zeintzu diren. Zeintzu dauden euskeraz bikoiztuta, eta zeintzu dauden euskeraz azpidatzita, ez? Gaur-gaurkoz, Netflixen 40 edukitik gora du euskeraz bikoiztuta, eta beste 250 baino gehiago euskeraz azpidatzita. Eta jendeak ez ditu ezagutzen, ez? Orduan, plataforma honen helburua, zer non ikusi web horri eta aplikazioaren helburua da, jendeak jakin dezala, zer dagoen euskeraz, eta aplikazioaren bitartez, zuia sartu zaitezke filme horretan, eta zuk kontua baldin badakazu ordainketa bidezko plataforma horretan, zuzenean irekiko zaizu Netflixeko pasabidea eta pelikula horretan sartuko zera euskeraz ikustera, ez? Orduan da, moduaz jendeari errazteko, hor ibili plataformetan zer dagoen euskeraz, sarritan ez dauden nabarmenduak, ez dituzte bilatzaile egokiak plataformek jakiteko zer dagoen euskeraz eta zer ez. Orduan, zer non ikusiren bitartez, zuzenean sartzen zera, web horriaren bitartez edo aplikazioaren bitartez, klik egiten duzu euskeraz dagoen eduki horretan, eta
plataforma zabaltzen zaizu zuzenean ikusteko. Eta egin beharreko bestelako lanetan ere, aipatu zenuten araudio propio bat garatzeko beharra, iragarri zenuten, horre badaudela eskumenak, zeintzuk dira eskumen hauek, eta zein da potentzialitate hori ere, zer egin daiteke araudiari dagokionez? Bai, zinemaren eskumena esate baterako, orain, leheno konpartitua zen, orain ja EAEren eskumen propioa da, iaz ondako transferentziari esker, eta horrek aukera ematen du legeri propioa garatzeko, ez? Zineman badute Kataluniako zinemaren legea 2010-tik, esaten duena eduki guztiak, edukien erdia zinemetan katalanez ere eskaini behar direla, gero azkenean konstituzionalak xedapen batzuk baliogabetu zituen eta azkenean, kuota hori uste 25%an geratu zela, baina, badute oinarrizko araudi bat zinemaren alorrean hizkuntza kontuak ere arautzen dituena, eta guk uste dugu, hemen ditugun eskumenak baliatu behar ditugula, ahalik eta gehien arautzeko hizkuntzaren alorreko kontu guztiak, herritarren hizkuntza eskubideak, ahalik eta ondoen babestuta egon daitezen. Eta zinemaren alorraz gain, ikusentzunezkoen alorran ere baditugu eskumenak, eta ikusentzunezkoen lege propio bat uste dugu beharrezkoa dela, hain zuzen ere, plataformetan eta telebistetan ere edukien kopuruak, eta horietan ere euskerari kuotak ezartzeko, eta ditugun almenen barruan, ahalik eta gehien arautu eta ahalik eta gehien hizkuntza eskubideak babesteko. Akaso ondorio orokor bat izan daiteke, bereziki sustapena landu behar dela, naiz eta demagun, uneren batean geroz eta euskaldun gehiago egon, edo joeretan euskararen inguruko ezagutza, naiz eta aipatzen den esaterako geroz eta handiagoa dela, sustatu egin behar da. Joan behar dela hartzailearen gana, pixkate bandejan ere eraman behar zaiola eragina izateko, ez da? Hori, dudarik gabe, ez guk hori, azkenean hori utxune horretatik sortu zen zer non ikusi, plataforma eta web horria eta aplikazioa, izan ere, iruditzen zitzaigulako, erakunde publikoek ez dituztela nahikoa sustatzen euskerazko edukiak. Egia da makrokampaina batzuk bai egoten direla, guazen edo irabazi arte edo ETB-ren hainbat edukiren inguruan, baina gero egia da realitatean Netflixen euskeraz, zerbait dagoenean euskeraz bikoizuta inork ez du horren berri ematen, ez? Bueno, ez Netflixek, ez erakundek, ez inork, ez? Edo telebistan ere, baten filme bat botako dutenean euskeraz zogaueko 11-etan, ez da egoten, esate baterako gaztelerazko filmek lanotxe den astebete baino gehiagoz dugun bombardeo hori anuntzioetan eta zer egongo den datorren aste artean gazteleraz, ETB-bin, horren berri mundu guztiak jasotzen du, ez, baino gero euskerazko edukien promozioa ez da maila berean egiten edo hori da iruditzen zaiguna, eta ez soilik telebistan, esan dagoa, plataformetan dauden euskerazko edukien berri ez du inork ematen, azkenean nazioarteko plataformei ez zaie interesatzen, hor dute bete behar txiki bat legearen arabera, eta hori gutxi gora bera betetzen saiatzen dira, naiz eta ez duten guztiz betetzen, baina horren berri ez du inork ematen, ez, esaterako, Katalunian generalitateak berak badu sare sozialetan perfil bat horretarako, ez? Netflixen ez dakit zer estrenatu da katalanez. Prime Videon ez dakit zer estrenatu da. Zinemetan ez dakit zer estrenatu da. Hemen ez dago horrelako saretako profilik erakundek sortutakoa, soilik zer non ikusi eta pantaiak euskera zen sare sozialetan zabaltzen dugu guzti horren berri, ez? Baina guk uste dugu beharrezkoa litzatekela erakunde publikoen bultzada euskerazko edukien sustapen hori handiagoa izan dadin. Azkenik ere, jakin nahi dugu pantailak euskaraz zertan ikusiko dugu ikasturte honetan? Beno, hor jarraitzen dugu alde batetik hitzaldi tailerrak ematen, herri ezberdinetan, ez? Lehengoa lekitun egon ginen, zine bileran, hitzaldia ematen, gero ere, begira saria jaso genuen, gure ibilbidatik eta euskerazko zinemaren alde egiten dugun lanagatik, baina hori, han hitzaldia eman genuen, Bergaran egon ginen aste artean, Laster lehenengo aldiz Zuberoan ere egongo era, azaro bukaeran, Durangoko azokan egongo gara Ego Euskal Herriko
ikastetxeetako DBH-ko ikasleei tailerrak ematen, pantaiak euskaratzen inguruko tailerrak, eta bereziki zer egin duten hizkuntza ohituretan pantaiek, eta non aurki ditzaketen euskarazko edukiak, eta bueno, hori da pixka bat hurrengo hilabetetako hildoa. Adi egon beharko dugu beraz, Alex Aginagalde, pantailak euskaraz ekimeneko kidea, eskerrik asko gizonetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei gonbidapenagatik. Informazioaren aria, naiz irratia. Bidai bat nere garunaren barnean argiaren ziztuan. Bidai bat nere sentimenduen bordelan argi indarra hormonak balantzan. Gizatasunak sortzen dituen eriotzaziak. Gizatasunak sortzen dituen eriotzaziak. Bakotxak buruarekin ditu mila eztabaida, baina antzina egiteko zorigaitzez, hankak bakarrik ez dira behar. Gizatasunak sortzen dituen Gizatasunak sortzen dituen eriotzazia. Eriotzazia. Komplexua banaiz, ni bertso bat bezin, zenbat galaxia dira inguruan berdin. Kaixo, Iskandar Fernandez naiz eta gaur egungo gitarren soinuak ezagutzera gonbidatu nahi zaituztet. Orain entzuten, larun batero arratsaldeko 5 naiz irratian, eta ondoren nahieran, webgunean eta podcast plataformetan. Eta saio honetan, gaur egungo musikan zentratuko bagara ere, noizbehinka,
Jarraian entzungo dugun klasikoak ere entzungo dituzu. Historiak idatzitako gertakari eta mugimendu sozialetan musikak izandako paperaz ariko gara. Gramofonoan historia duten kantuak. Larun batetan, arratsaldeko 3:00, Naiz irratian. Informazioaren aria, Naiz irratian. Goizeko 10:00 gutxi, aurrera jo beharra dugu, eta normalean, informazioaren arian ez dugu asko aipatzen musika salbuespena ez bada, baina egun hauetan, aipatu izan dugu, Bime Azoka, solasaldirako tartean Iker Gurrutxak bertatik bidali izan dizkigu aurrerapenak eta kontatu izan dizkigu gertakizunak, baita aipatuko dugu. Gara egunkarian ere irakurri ahal izan dituzuen kronika ezberdinak, Bime Azokari buruz, horretarako gurekin daukagu Iker Gurrutxaga, egunon? Egunon, entzule, sartu zuzeneko streamingera mesedezune honetan, martxan baldin badago. Bai, martxan dago. Sartu mesedez, ikusteko peli nola dagoen. Zenbat egunkari zabalik, zenbat horri mai gainean, bi pantalla, Behar beste dokumentazio musikari buruzko galdera zuzen eta zehatzak egiteko musika jakin badakizulako ez dela nire esparrua. Gaur etxeko lanak egin ditut Iker eta horregatik galdetu behar dizut hasteko Bime Azoka nolakoa da, industria biltzen duela irakurri dugu. Bai, flipantea da, claro, zulek, industria, askotan ez, zerbeten industria eta zer irudikatzen duzu, ez dakit ez, igual traje duen pertsonak eta horrelako gozak. Traje gutxi ikusten dira. Carlos Latrek, egunero desberdina, hori esan behar dagoan ikusi, eta atentzio ematen zuen bakarretakoa, baina, esanet. Biltzen dira promotora, erakunde, enpresa, eta, enpresa desberdin asko, artista, kazetari, eta bar luze bat biltzen dira bertan. Orain, aurtengoaren, gero Bilbotik konturatu bintzen, Bilbotik olako, bakizu Bilbon oso ohitura handia dagoela zerbait handi edo garrantzitsua denean faroletan kartela jartzekoa. Donostian ere uste dut egiten dela, baina Bilbon irakurtzen da, Bime, Iberoamerika batuz. Iberoamerika batuz, nola batuz. Iberoamerika, Bilbo Iberoamerika da horrein. Horrek egiten ziak grazia. Ez, baina egia da, gerozetan handiago dela, eta industriaren baitako agenten artean, sartu direla baita ere, Argentina, Chile, Uruguay, Kolombia oso fuerta, gainera Bimen baduelako Bogota bere edizioa, Mexiko, US Latin deitzen dutena, hau da, estatu batuetako komunitate latinoa berri baitan, eta hortik aparte Europakoak ere bai, noski, Europako Holandak beti du toki nabarmenaz, uste dut Groningenen dela egiten den besta azoka bat, badutelako zenietza bat, Katalunia noski, Kataluniak tarte handia hartzen du, Madrilgoak ere pila bat, Andaluzia, pentsatu hori guztia, Euskal Herriak, Bass Musicak toki zabala hartzen duen arren, Euskal Herriko musika bulegoa, baina hori guztia, puntutxo bat da Euskal Herria, puntutxo horren baitan, zarei ezer, eta daude, hasi, esan dugun erakunde guztiak ez, gobernuak, kontuz, gobernu asko, pasa promotora desberdinak, Lastur da antolatzen duena, momentu honetan gainera, estatuan toki oso garrantzitsua duena, ikusita zer mugitzen duen eta nola mugitzen duen, eta garamendirekin duten harremana, eta hori guztia. Eta gero, segi manager, artista, eta standetan ikusten dituzu, belarretarako tapoiak, komun eramangarriak, unibertsitate bat, eunaiz, kasu honetan. Industria bat? Esate duzu, zer da? Musika alik eta zentzuri globalenean, ez da? Hezkuntza,
lehen gaiak, da flipante alde horretatik, zuk uste duzunan industria da, zer irudikatzen duzu. Ez dena da, eta gero itzaldietan eta horrelako kontuetan, gai zabalak aurten esaterako, ez dakit egun naizek izango zuen, zer ikusirik, bideo-jokoak eta musika uztartu dituzte desente, eta egun naizek uste dut bideo-joken inguruko gradu bat baduela, eta horrek nik uste dut zer ikusirik izango zela, baina batean Marvel, PlayStation, horrelako markak agertu dira aurten. Festak antolatzen, gaueko festak antolatzen, Universal, Zoman, edo The Orchard, edo eta zeintzen bestea, etzaidaterako. Estatu Batuetako zigilu oso potente batek ere, after party bat antolatu du. Kontuz. Hau ja, ez da txikikeri bat. Hain zuzen, markei dagokionez, zure kronikan, tarte bat ere eskaintzen diozu, propioki, osoikoa, guretzat oso simple izan daiteken elementua da, kontzertu batera joan eta kainaren bat hartu, eta horren atzean dagoen guztia azaldu zuen, Mau etxeko David Pejenatek. Bai, David Pejenaute, nik Pejenaute ezagutzen nuela, ez dakit ez ote den gremioko berez. Hau da, kazetaria. Nik Pejenaute uste dut kazetari bezala ezagutu nuela bere garaian. Uste dut. Ez nago ziur. Gero getiakin nuen, Nafarraz dela. Eta nuen, Nafar bat. Ez da kasualitate bat. Musikaren munduan, Vibra Mau esperientzia kontatzen zuen. Etzaik gustatu gehiagi, Mau gehiagi aipatu dudalako, ez? Baina, klaro, bere esperientzitik hitz egiten zuen. Eta bere esperientzia horretatik, berak esaten zuen ez, jaialdi handiei babesa ematen dietela, noski, baina jaialdi handiena, eta hori gustatu itzan da horregatik egin nion tarte desente. Berak esaten zuen batetik, esan duzun datu hori. Jendea doanean areto batetara, 170 garagardo eskatzen duela. Kontuz. Hori ulertzeko zergatik garagardo enpresek duten olako presentzia zeretan, jaialdietan eta. Eta jaialdietan, tabernetan, aretoetan, zufijatu, hor lehiaketa serio bat egoten dela, nork zer eukiko. Eta ia da, Mau etxeak, Mau da San Miguel grupoaren barruan, San Miguel, Alhambra eta Mau daude. Eta gehiago ere, bai. Ordan, marka bakoitzak omen du bere identitate propioa, eta bere identitate propioko artistak garatzen dituela. Hau da, zerbait oso patxadatxua eta pausakoa denean, Alhambra. Eta, karo, zuk Alhambra bando ez edaten duzu, ez? Garagardo hori jendean noiz edaten du. Zerbait lasaiago bezala ez, harin fresko. Denez daukate hain ikertuta, ez? Eta hoi kontatzen zuen, eta esaten zuen berak esaterako, jaialdi handiak eta babesten dituztela, baina, ez dela hain garrantzitsua zirendak, esperientzi txarrak izaten dituela azkeneko demoratan, eta uko egiten ari dela jaialdi handiei, kontzertu handietan diru ustearen mesedetan. Hori aipatu zuen. Hain zuzen, hori ere izan, baduzu aipagaietako bat, hor, zuzeneko musikaren bueltan badela burbuila bat, ez dakit, aipatu ote zen, gurean ere askotan aipatu izan dugun dauden joera horiek, espektatiba, kontzertuaren zain egotea, hype, eten bat iragartzea. Eta badatoz gauzak. Halako gehiago badatoz? Badatoz gauzak. Badatoz, eta ni buru osteekin nabil. Momentu honetan, sekulako buru ostea dut, Euskal Herrian gertatuko zerbaiten inguruan, denbora eta espazioan koinzidituko dute, eta pixka zoroa izango da kontua. Bimeko honetarako ematen du. Bai, ez? Hori ere bada musikaren industria. Horregatik eta guri etortzen zaigu gainera batzuetan, ez? Eta erabakiak hartu behar dira. Bai, burbuilo hori aipatzen dute, eta horregatik Pejenautek esaten zen berak aretoen mesedetan egiten zuela, eta ara, sorpresa, Euskal Herriko batek aretoen aldeko mesedetan, aretoen aldeko apustu egiten duela. Karo, badakigulak Euskal Herrian aretoek zer garrantzia duten, jaialdi handien parean, ez? Areto, gaztetxe, eta bar. Claro, zu kultura horretatik baldin bazatoz, osasuntxu baldin badago kultura hori badakizu, badauela hor zerbait. Geho, burbuila horretan, ez? Beste batzuk ordea, Espainian zer desberdin ikusten den. Esatez duten, jaialdiak izan behar dute sari bat, eta aretoak izan behar dute lokatza. Eta nik esaten nuen. Aretoak, Euskaldunek, aretoak betetzen, tokia izaten ja lana dute. Ez da erreza. Hemen ja aretoetan jotzea sari bat bihurtzen da askotan. Jaialdiarena
hor dago, eta segundazio jaialdi oso ondo, baina jaialdiaren ez da sari bat. Jaialdiarenak izan behar du ja, nolabait ere zure profesionalizazioaren astapenen industrian sartzeko ate bat. Ez sari bat, marroi bat da, kontuz. Talde txiki bat entzako jaialdi bat marroi bat da. Eta hori, ostras, ze desberdin ikusten zuten, ez? Baina hori ere ikasten duzu, eta ikusten duzu munduan, hori dagoela, El Bierzo eskualdekoak atzo esaten zuen esaterako, guk 16 jaialdi egiten ditugu, 16. 1.000 pertsonako, udan, 16 jaialdi, desberdin ez egizia, eta esaten zuen, eta landen emuan jaialdi gehiago egin behar dira, hori esaten diot industriari, eta nik esaten nuen. Ostras, mundu guztiari denan esaten, jaialdiakin kontuz, sangarretasuna bat eta beste, eta zu horren alde. Bai, oso deigarria da. Deigarria da. Baina horretarako behar dira baliabideak, behar dira pertsonak, horren atzean zer dakate. Eta El Bierzon zenbat aretote dauden jakineko nuke. Eta zergatik ez dago aretoen kultura hori. Euskal Herrian oraindik ere nola ala mantentzen dugula. Gaur goizean izan dute elkarrizketa bat, batekin, eta esaten zuen, Bilbon asko zer gehiago dago Donostia baino. Eta horrela arrazoi du, Donostian aretoen egoera momentu honetan eskasa da. Gero egia da, Gipuzkoan, badailela beste puntu batzuk akaso gehiago ez dagoela kontzentratua. Hor ekosistema hori nola landu behar den, eta Espainian oso desberdin ikusten dute. Aretoak izten ari dira, eta zerbait larria da. Baita ere, bestelako aipagai bat ere, eta Garagunkariko eguneko gaia izan zela, matxismoa bera izan zen. Leire Martinez izan zen hizlarietako bat, Franziska Valentzuelarekin, eta realitate gordina azalerazi zuten. Bai, biek ere justu antzerako egoera bat kontatu zuten. Batek, Mexikora joan zen lehendabiziko aldietako batean, Valentzuelak esan zuen hori. Nola goi kargu batek hartu zion eskua eta muin eman zion. Eta iaia ezkontzeko eskantu zion. Hau ze kristo da. Berak esatu zela eta kontuatu zela, hau da industria. Hau da industriaren espresio masimoa, gorengo espresioa eta, ostras, kontuz. Eta gero, Leire Martinezek kontatu zuen Sony etxeko batek, bat zenbakira, zerrendetako top, zerrenda horietan lehendabiziko tokira iritsi zen kantu batekin hartu zuela, deitu zutela bilera batetara, sartu zela aretoan eta santziola, zeititi ederra dazkazun. Leiren erantzuna niri marabila dirutitzaian. Zepen ezingo dituzula zunei bezala apreziatu ez da. Erantzuna mentzian. Hor bukatu balitz, kanporatera, taldekide guztiak eta blankide zituanak eta hor, denak gizonezkoak, esplikatu zuen. Akaso Sonirekin harremana eten dut, ze hau gertatu da. Eta inorketzuela zer egin. Denak horrela. Eta horre esaten dute, ostras, hau da industria, ez? Ze matxismo zikin dagoen, eta oraindik ere horrelako egoera gehiegi daudela. Eskatzen zuen, Leirek esaten zuen, ahoz, hitze ez oso ondo, ekintzak falta dira, eta gizonek zaindu egin behar gaituzte, ez, ze gixajo, eta ez. Hemen da, ekintzak zaindu, eta benetan zaintzea, gauzak egitea da. Industria bereziki izan daiteke maskulinizatua den sektore bat, baina akaso, arlo bat maskulinizatua baldin badago, hori ere bada teknikarena. Bai, teknikariena, eta batez ere erabakigunetan daudenena. Hori iaztik Lafuriak esaten zuen. Erabakiguneetan emakumeak ez daude bitartean, bulegoetan udal teknikari, promotora, horietan emakumeak erabakigunetan ez daude bitartean, jai daukagu. Eta nik uste dut hor arrazoia handia duela. Azkenik ere, akaso aipatzeko labur eta azkar, Mondo Sonoro ere saritu dutela, eta, zure ingurukoak. Bai, Iker Barbara, eta bukatu orduk esan nion, eskerrik asko esan nion. Itzazen eskerrik asko, eta berak, lekuzkan barbatu nuen, eskerrik asko zergatik. Iker, izan zarelako ziurrenek euskaraz egin duen bakarra bime guztian, eta Palestinanen aldeko mezua zabaldu dena bime guztian, eta berak esatu zuen. Bai, hori nire konturatu nez gero, baina horrela behartzuen izan. Eta begiraz, askotan Mondo Sonoro ikusten dugu urrutiko zerbait bezala, eta bat eta beste ez, Madrilen eta Bartzelonan sortuako aldizkari badelako, baina gure ediziokoak eta gure kolaboratzaileak nahiko lerratuta dela esango dugu gauza batzuetan, eta zorionekoak gu bera gurekin egoten delako. Guzti hauekin gelditzen gara, eskerrik asko. Eskerrik asko, Gerarte. Argia agonian, iluna harmonian, hau da pasioa denbora guztian, eta puntu berz bat zuen eguzkian. Ez dugu lekurik zuen industrian. Industriak ez du lekurik alkimian. Argia agonian, iluna harmonian, hau da pasioa denbora guztian, eta puntu berz bat zuen eguzkian. Ikusten ditu tratuak adosten,
Lagunak eta bisitak erosten, daukazuna bailak nunditu abantailak errez da atzean egoten. Enerri masailak ez dira inzailak baina ez dira sartzen TikToken. Beste baterako, zuen erako, batzuk datozen erako. Musika etzai begitik sartzen sosa etzai belarritik aterako. Txeketa bilete hoiezen aiz bete maizako. Goizeko 10 dira, sua piztu da, Gueñeseko basoan, goizaldeko lehenbiziko orduetan, gabeko ordu batak aldera piztu da sua, eta lehen informazioen arabera, oraingoz behintzat ez dago etxe kalteturik, ez da pertsona zauriturik ere, Garazik Astaino, egunon? Egunon danori, Bizkaiko suhiltzaiek 2 foku identifikatu dituzte, aktibo daude biak, baina bat inguratu dute honezkero, bigarrenera iristerik ez dute izan oraindik ere lanean jarritzen badute ere. Eremu malkartsua da eta ez da irisgarria hala azaldu du Pedro Izaga, Bizkaiko Foru Aldundiko larrialdeteko zuzendariak. Inguruko etxeak eta ibilgailuak babestu dituzte suhiltzaiek eta Araber Adi errepideetan B3651 errepidea zehazki erabat moztuta dagolako Zaramillo eta Kuadra artean. Bestelakoetan nabarmenduko dugu eta gogorakarri dugu 9etan aurreratu dugun albistea Mikel Manzi-Sidor legalari bilbotarra izango dela Ararteko berria EAJak eta PSek PPrekin akordioa lortu ostean. Asterako negoziazioen ondoren, negoziazio luzeak izan direlako, jeltzaleek eta sozialistek popularrekin adostu dute Ararteko berriaren izendapena. Manzi-Sidor Euskal Autonomia Erkidegoko herriaren defendatzaile izateko hautagaitza aurkeztu zuten EAJaren eta PSren talde parlamentarioek pasaden ostiralean legebiltzarrean. Arartekoa izendatzeko ordea EH Bilduren edo PPren babesa ezinbestekoa zen. Izan ere, 3/5 gehiengoa behar dute herriaren defendatzailea hautatzeko. Hau da, 55 legebiltzarkideren babesa. PPren babesa bermatuta, Manzi-Sidorren izendapena aurrera aterako da beraz. Legelari bilbotarra da, zuzenbidean lizentziaduna da Deustuko Unibertsitatean eta doktorean nazioarteko harremanetan Genevako diplomazia eskolan. UNESCO etxea Euskal Herriko zentroko zuzendaria izan da, 10 urtez pegi eta guazen informazio praktikoarekin segidan. Eta trafikoa naiz irratian. Esan bezala, Adi Beiz 3651 errepidean, Gueñesen piztutako baso sute horrek bertan eragin duelako, bestelakoetan termometroi begira jarriko gara, Maulen 12 gradu ditugu, Gasteizen 10, Iruñean 14, Bilbon 15, Baionan 18 Donibane Garazin baita ere, eta Donostian 19 gradu. Gaurko eguraldiaren iragarpena Ikerribar luzeak. Zerua zikinago agertuko bada ere, orokorrean eguraldi lasaiarekin jarraituko dugu. Goizean goizetik hasita erdi eta goi mailako hodeiek zerua estali xamarrik mantenduko dute lurralde osoan, eta hodei hauek trinkoagoak izango direnez lurraldearen mendebaldean, hau da Bizkaian eta Araban, bertan ez da baztertu behar euri tantaren bat botatzea, alare uskeria litzateke eta gehienean mintzat ateri eutxiko dio. Arratsaldean zehar ere, antzeko joera errepikatuko da, erdi eta goi mailako hodeiak oso ugariak izango dira, ateri eutxiko dio, zerua estalirik geratuko da. Eta ez da baztertzen berriz ere hodei hauek euri pixka bat uztea bereziki egunaren amaieran. Haizeak egotik joko du bolada oso zakarrekin bereziki egunaren lehen eta azken orduetan, temperatura minimoek nabarmen gora ingo dute, 9 eta 17 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz antzeko jarraituko dute, Kantauriar isurialdean 20 eta 23 gradu bitartean errendituko dira, eta Ego isurialdean aldiz 17 eta 20 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Gauzi hauekin galditzen gara, eskerrik asko Garazi. Gero arte pegi. Eta joan aurretik agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak, egunon? Egunon. Bueno, ostirala aldu da, gogotxu edo? Ostirala, gau beltza, bai, gogotxu gaude. Astean luze joan da badakizu pegi gu ordu aldaketarekin burrukan aritu garela eta luze egin zaigu astea, baina bueno, gaur gau beltza dela eta ez dela, animatuta gaude. Bai, ezakin mozorratuko zarete saiorako edo? Ez, mozorrotu ez. Egia da oraintxe, oianak iruzkin bat egin didala, esan didala, nik langile kolorea daukadala, nire aita etorri baitak gure estudiora, eta berak jubilatu kolorea dauka. Eta orduan, berarekin alderatuta nik langile kolorea daukadala. Orduan pixkat hain zurinago, mozorrotu banintz bezala nagoela, pegi. Bueno. Mozorro realista dela esango dugu orduan. Nolako kontuak aipatuko dituzu ostirallanetan, Goiuri? Bueno, kafe utxe hartuko dugu Maialen Alberro Peralta dantzariarekin, astebururako agenda ere prestatu dugu, plan proposamenekin, eta bakizue Bito Kilesek atzo Nafarroko Unibertsitatean aurreikusita zuen jarduera etzuela burutu, baino gezurretan aritu dela, eta gezur horien inguruan ariko garagu,
bai egun hauetako gezurren inguruan, eta baita aurretik ere berak aipatutako gorroto diskurtso hori eta ere jardungo gara, eta kontu gehiago ere izango ditugu, baina horixe horrela orain mokadutxo bezala aurkezten dizudana. Horrekin gaditzen era, nire gomendioa, 1000 aldiz emititu Diario de Navarrako 30 segunduko korte hori, zoragarria da eta ere, pentsa ze jasangaitza den tipo hau, Diario de Navarra egunkari klasikoak, ere ez duela maite. Ez duela jasatzen. Pero ezagun, orozek eskaintzea berari, kontraportadako zuta bereren bat. Espero ezagun ala izatea. Hauekin gelditzen gara, eskerrik asko. Agur. Eta gure partetik besterik ez esan beharregoak esan da, joateko tenore aldu zaigu. Ondo segi. Asteburuan, aio! Naiz irratia.